Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon bereziki gaurtik hasita. Palestinaren aldeko kanpaldia abiaraziko duten Euskal Herriko Unibertsitateko ikaslei. Gu zuekin gaude. Mundu mailan hainbat unibertsitateetako ikasleak Palestinar herriari elkartasuna adierazteko eta Palestinaren askapena aldarrikatzeko mobilizatzen ari dira. Eta gurean gaur hasiko dituzte kanpaldiak Ibaetako, Gasteizko, Leioako eta Nafarroako unibertsitate publikoko kampusetan. Gernika Palestina herri ekimenak ere bat egin du unibertsitate publikoetako kampusetan deitutako Traola Students for Gaza mobilizazioekin. Ohar baten bidez adierazi duenez, Palestinak bizi dituen une zail hauetan beharrezkoa da Israelen genozidioa amaitzeko ahaleginak biderkatzea, gizarte zibila aktibatuz. Duela bi aste Amerikako Estatu Batuetako Columbia Unibertsitatean hasi zena ikasle mugimendu globala bihurtu da. Hainbat eta hainbat herrialdetara zabalduz. Zehazki, apirilaren 17an hasi ziren protestak ikasle palestinarrek 50 kanpadenda inguruko kanpaldia ezarri zutenean, unibertsitatearen kampusean bertan. Kanpamentua hurrengo egunean desegin zuten indarrez. Minush Shafik unibertsitateko presidenteak New Yorkeko polizia departamentuari kampusean sartu eta atxiloketa masiboak egiteko baimena eman zionean. Baina hurrengo egunean, kanpamendua berriaz ireki zuten. Apirilaren 30ean manifestariek unibertsitateko eraikin bat okupatu zuten, eta New Yorkeko polizia departamentuaren bigarren sarekada bat egon zen. 100 manifestari baino gehiago atxilotu zituzten eta kanpalekua desegin zuten. Ikasle manifestariei kontraprotesta basatiak atxiloketak eta eteteak egin zaizkie. Batzuk zalantzan jarri dute aktivismoaren etorkizuna unibertsitateko kampusetan. Baina historia jakitea zein garrantzitsua den. Queda lejos aquel mayo, queda lejos San Denis, que lejos queda Jean Paul Sartre, muy lejos aquel París. Sin embargo, a veces pienso que al final todo dio igual, las hostias siguen cayendo sobre quien habla de más. Y siguen los mismos muertos, podridos de crueldad. Ahora mueren en Bosnia los que morían. Ikasleen aldarrikapen batzuk besteak beste Israelen gerra eta okupazioa babesten duten enpresen boikota, iraganeko manifestariek Hego Afrikako apartheidari buruz egin zirenen oso antzekoak dira. Edo Vietnamo gerraren aurkakoak, Kolumbiako ikasleek 1978an unibertsitateko eraikinak okupatu zituzten segregazioaren eta Vietnamgo gerraren aurkako protestan. Poliziak indarrez sakabanatu aurretik. Eta zer esanik ez, Mexikoko ikaslei buruz. 1978ko udako olinpiar jokoak hasi baino egun batzuk lehenago, 10.000 ikasle inguru bildu ziren eskola eta unibertsitateetan, gobernu agintariaren arau autoritario, zentsura politikoa eta ustelkeria salatzeko. Gobernuak bortizki zapaldu zuen protesta eta Tlateltolkoko sarraskia gertatu zen. Non 300 pertsona inguru hil eta 1000 baino gehiago zauritu ziren. El 2 de octubre llegamos todos pacíficamente a un mitin en Tlatelolco, 15.000 en contingente. Año del 68, qué pena me da acordarme. La plaza estaba repleta como a las 6 de la tarde. Grupos de obreros llegaron y el magisterio consciente. Los estudiantes lograron un hermoso contingente. De pronto rayan el cielo 4 luces de bengala, ya aparecen muchos. Edo 1978ko maiatza Parisen Charles de Gaullen gobernuaren aurka garai hartan egindakoa protesta mugimendu ospetsua da oso. Bereziki Paris izan zen matxinada horren gertaleku nagusi, eta ikasle eta langileak izan ziren batez ere protagonista arlo sozial, politiko eta kulturalean. Protesteek inoiz izan den ikasle eta langile matxinada handiena eragin zuten.
Baita Frantzian eta baliteke mendebaldeko Europan inoiz izan den greba orokorrik handiena ere. 9 milioi langile baino gehiagok hartu baitzuten parte. Nanterreko unibertsitatean ikasle gutxi batzuk hasitako protestek eragina izan zuten azkenean lege aldaketetan eta estatu mailako neurrietan. Beraz, gora zuek, gora ikasleen borroka. Il est 5 heures, Paris s'éveille. Paris s'éveille. Le café est dans les... Begira, gaurko egunez izan zen hain justu. 1978ko maiatzaren 6an, Frantziako gobernuak setio egoera ezarri zuen herrialdean, ikasleen iraultzak eragindako istiluen ondorioz. Eta begira ze beste efemeride, 1979ko maiatzaren 6an, hau da, gaurko egunez, Deustuko Unibertsitateko ikaslek boikota egin zioten Amerikako Estatu Batuetako armadako musika bandari. Ikasleek Vietnamekiko elkartasun oihuekin eten zuten kontzertua, eta militarrak musika emankizuna etetera behartu zituzten. Yankiak kanporaro jokatu zuten bertaratuek, gogoratu behar dugu garai hartan Frankok Amerikako Estatu Batuekin 1953an sinatutako itunaren ondorioz, 4 base estatu batuar ezarri zituztela Espainiako estatuan. Efemerideekin hasi garenez horrekin jarraitu beharko dugu. Gaur dietarik gabeko nazioarteko eguna da. Maiatzaren 6an ospatzen da urtero. Erregimen dietetiko zorrotzen eraginpean dauden pertsonek jasaten duten kalte fisikoari buruzko kontzientzia sortzeko. Mary Evans Young feminista britainiarrari esker jaio zen egun hau. 1982an produktu dietetikoen kontsumoa sustatzea arduratzen diren enpresa eta industrien aurkako borrokari ekitea erabaki zuen. Gainera, bulimia eta anorexiaren aurkako bozeramaile nagusia bilakatu zen. Eta beste efemeride bat, gaur akordeoiaren mundu eguna da. Iepa! Egun hau 2009an sortu zen Glasgowen, Eskozian, akordeoilarien nazioarteko konfederazioko ordezkarien 120. batzar orokorrean. 30 bat nazioetako ordezkarien onespenarekin. Hemen Richard Galliano Piazzolaren piezak jotzen. Zergatik gaur akordeoiaren mundu eguna? Gaurko egunez 1829an urtean lehen akordeoiaren patentea aurkeztu zutelako Cyril Demian organo eta piano egile armeniarraren eskutik. Eta filateliaren mundu eguna ere bada. Filatelia, zigilua, gutunazalak eta bestelako posta dokumentuak bildu, sailkatu, erosi edota saltzeko artea da. Baita posta historiaren azterketa ere. Greziako filos maitasuna esan nahi duena eta atelia aldez aurretik hitzetik datorrena. Orduan Inigo itxibelarriak. Euskal Herrian badugu eta talde bat biak uztartzen dituena, zigiluak eta akordeoiak. Doa gaur etengabean ta aspaldi ez dut entzuten binbatian Loiolan onartu behar dut denbora badela hanek ez didala idatzi zutaz leiotik usturre gogorazi dit lain urtean amets bat izan nuela urruneko garaietan amonaren
Horrela bai, saioari ofizialki hasiera emateko prest gaudela esango nuke. Josune Belete Mendizabal berreskuratuko dugu, ezta? Bai, parrandan ibili ostean gurean egongo da gaur edo ala esan dio, zer kontatzen digun, ze egia esan bere falta somatu dugu azken aste honetan. Eta astelenero bezala telesail eta pelikulen gomendioak egingo dizkizuegu. Batzuk estreinetu berriak, beste batzuk aspaldikoak, denak onak. Luis Michelena ere etorriko da gaur gurera, eskuartean duten proiektu berria aurkeztera. Eta Inigo Bilbaorekin arituko gara, Mexikorekin konexioa egin behar dugu eta bertako hauteskundeen buruz ariko gara eta gauza asko kontatuko dizkigu gure kolaboratzaile berriak. Dena lotuta, 78ko maiatza, Mexiko 78, horren inguruko dokumental bat, eta gauza asko. Tira, gaur maiatzak 6 ditu, eta asteleena da, ongitorri guztioi, naiz irratira, bigarren kafean zarete. Zuekin, June Romate Tibarguren, egunon? Egunon. Zuekin Goiuri Ezeiza Arandia, edo Port Aventura Woman, egunon? Egunon! Lady Port Aventura. Mesedez. Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak, begiratu egin behar dut, 774 garrena du, goizak 10 eta 15 minutu, maiatzak 6, gu 3, zuek, 1000 hor bestaldean, eta hurrengo 2 orduetan gurekin bat egiteko intentzioarekin. Galdetu digute zergatik gaur 3 beltzez. Ez dugu jakin hobeto egiten. Edo dena kontatu nahi duzu, Bai. Bueno, maite duten tartean kontatuko dugu. Vale. Tango pixkatekin abiatuko du gaurko saioa. 774 garrana hau indiokerrek dio egunon gaztiak, Edita Brokosek egunon eta hortxe bihotza Palestinari, zergatik gaur 3 beltzez indiokerrek dio. Errua, ez du kafeak. Pista hori emango dizut. Ez da astelenak ere. Ez da astelenak ere. No? Eta errua, ez du Junek. Ez. Ni beti beltzez nator, bai, eta hortik dagoen zerbait beltza dena neria da, baina ez da nire errua. Eta nik ere ez dut errurik izan. Hortxe pista batzuk. Txema Solan Arrondoke, egunon Euskal Herria, egunon, Txema, nekane altzelaik ere, egunon, astelenon zuri ere. Asteburuan lanean ibili bazarete, animo astelenarekin. Baina, erresagoak dira astelenak, asteburua lan egin denean, asteburua parrandan edota bestelakotan ibilita, baina beraz, lan egin baduzue, astelena aixea gora mango duzue. Nik 2 maite dut ditut gaur. Ara? Bai. Bota. Eta goizuet bat eta gero bukaran bestea. Venga. Lehenengo da, bihar lagun bat operatzen dute. Lagun honen dozke saldi oso mitikoak, batzuk gure entzuleekin elkarbanatu ditugunak. Adibidez, zu ondo eta ni, esaten zuenen egunon, da zemuz, da zu ondo eta ni, eta horrelako batzuk. Eta bat badu, eriotzarekin, dala, bai, egun bateko neharra, eta betiko pakea. Eta ordun bihar nola operatzen duten, gaur afaria daukagu. Bazpada, esan du, bazpada. Eta harta, bihar, dena bukatzen balin egun bateko neharra eta betiko pakea, baina behintzat bezperan afalduta. Ez zait bat ere gustatzen hau. Ulertzen dut zergatik esaten duen, eta bueno, bai, grazia puntu bat badu, ez? Hau, ebakuntza erlatibizatzeko kontu honek, baina urduri jartzen naiz eta ez zait gustatzen. Egi guztia esateko guk afariak egiteko aitzakia gutxi behar ditu, baina hauxe aitzakia. Kontua da, normalean asteartetan afaldu oidu dala lagun horrekin. Eta bihar ezingo dugu afalduz, operatu berritan egongo da, eta hor postoperatorio bat, eta bihar goizia mari igual afaltzera ateratzeko operazio horreixa da, baina, bihar edo etzi, batzuk behintzat egin barko ditu hor. Bihar etxera itzuliko da?
Ez. Ba, orduan, Ez dut uste. zoaz bihar afariarekin logelara. Joño, bihar operatzen badute, bihar gaua oraindik aldako operazio bada, baina, neska? Operazio hortan anestesia oso emango diotela pentsatzen Bueno, dut, ez? Zoaz zu, Goizean operatzen badute atxalderako... zoaz zu otartekoarekin, han egotera behintzat. Tardozatu eraman dizaioket. Ez. Bai, nik esatiz baiet. Bihar igual ez, baino, etzi bai. Bihar ez. Tortilla Bueno, batata bokaioakin ardo tragotxo Bihar bat. ez. Bihar bai. Nik gogoan dut aita aldakatiko operatu zutenean, kiston, zera estraperloagen biltzaran txorixoa, eta olako kontukin. Karakolak eraman inigo dio iniokerrek. Ba, bida, aukera bada. Karakolak Zertako karrera egiteko? A ber, aldakatik operatuta dagoena edo... Oh. Eona. Inigo idea eman dizuz eta ez zait gustatu. Oh, Ez, karakolak ez. Gusta ez ezkio baino, ez karakolak ez. Tia, June, zein da zure maite duta? Bale, ba, nire maite duta atzoko egunakin zer ikusi hauka, bi maite dut biltzen ditu. Kontua da atzo Hernanin, dantzari eguna ospatzen zela, eta lehenengo maite dut hori edo da, maite dela bertan sortzen den giroa, eta bertan elkartzen gehalako dantzari ezberdin asko, Euskal Herri osoko dantzariak elkartu ginen, Nafarroatik, Gipuzkoatik, Bizkaia, Araba, Lapurdi, Zubero denetik uki genuen bertan, eta izugarrizko giro polita zegoen, baino honekin, nahi kontua da, badakizuen bezala nik ja dantza ezin dut egin, eta hala ere nire dantza taldearekin mugitzea gustatzen zait. Beraz bada, ezakitzen bat urte, piko urte, nik panderoa jotzen dudala, eta aurtengo dantzari eguna pandero jole moduan gozatzeko aukera auki dut. Eta hori, konturatu nintzen atzo berriro ere denbora batez panderoa jogabe egon eta gero berriro hartu eta egun osoa pasa genuen jotzen, goizean dantzatzeko eta arratsaldean gozatzeko taberna inguruan, zenbat disfrutatzen den panderoa jotzen eta hori da nire maite duta. Ze ona. Bide batez, Julenek hemendik esan du, karakolan karrerana aspaldiko honenetakoa, Aida ikasten romatet, Ez, hain ez ikasten ez, bakarrikan badakitela baino isilik nago. Zinema Paradisoko kantu ederra honekin egin ditugu azken minututxoak, baina Goiuri ez izarandia. Konte guzu, zein da zure maite duta? Nere maite duta zei egiten zait aukeratzea. Izan ere, asteburu honetan nere kuadriako baten despedida de soltera izan dugu. Eta Portaventura joan gara, nere lehenengo aldia zen, Portaventuran. Portaventura pentsatzen dut ezagutuko duzuela, baina bada ez bada. Da... han Tarragona inguruan dagoen, Egongo da norbait ez duen ezagutzen Egongo da Portaventura? norbait ez duen ezagutzen. Bale, azaldu. Bai, irutu zait. Egongo da? Bai. Galdera bazan, eska? Aizu? Ez, lehenengo egin diazu, zehar behidatu bat, oso itxusia. Grazia indit, parazka hasi naiz, esan dut, baina egongo da, bai, egongo da. Eski, zergatik jakin behar du mundu guztiak zer den Portaventura? Bueno, Bale, pardon, Portaventuran egon naiz. Lagunekin, lagun baten festa egin nahi genuelako. Eta, zuzaitze esan nahi nuen, pikatu egin naiz. Jo, izki, sentimoko preservatioa baino horrexago pikatze zehazu. Nahitan esaldi mitiko bat zan. Eta euskeratu etola al vuelo. Baina... Te picas más que los condones de pela, zan bere esaldia. Baina, kondoiak pikatu egiten dira? Uste baiet, garai baten gaztelera zola erabiliko zala. Pikatu edo pitzatu beharren pikatu bai. Bale. Bueno, kontua da, han izan naizela. Eta oso ondo egon gara, oso gustora egon gara, ni konturatu naiz ez zela niretzako leku bat. Hau da, niri etzaizkit horrela ez, errusiar mendiak gehiagik gustatzen, osasun kontu batengatik ezin naiz gauza batzuetan ibili, eta orduan, ez da, niretzako egindako leku bat, agobiatu egiten naiz jendetza dagoen lekuetan, pazientzia gutxi dauka horrelako ilarak egiteko, horixe, baino
oso ondo pasatu dut, lagunekin egon naiz. Eta, grazia egin zidan, Euskal Herritik ateratzen geanean, ze folkloriko bilakatzen garen. Zegu, bageundenan, Portaventuran, Tarragonan. Eta, bapatean, han badago ez, aldabozak daude, parke guztian zehar, eta musika jartzen dute. Eta jarri zuten Kepa Junkeraren abesti bat. Eta esan genuen, abestia? Txoin, ezaguna da, ze, a ber, behiatu, mugikorra atera, identifikatzen duen Googleek, eta, bai, hain justu, Kepa Junkeraren abestia zen. Eta ilusio egin zigun. Zabesti izango gulatzen zu? Natura zerbait naturarekin. Orain, zakit oso ondo nola den, baina zerbait naturarekin. Eta... zeran behar nuen. Hori. Agian hemen ez dugula Kepa Junkera entzuten, edo ez dugula azkeriko urtean Kepa Junkera entzun, eta area joan gara, eta Portaventuran Kepa Junkera entzun dugu, eta ilusio egin digu. Grazia egin zidan, ze horrek, ez, kontzeptu horrek. Txikiagoan nintzenean, gogoan dut baita ere gertatzen zitzaigula, ez dakit, ez, DBH baten egon, eta orduan, gaztelaniaz hitz egiten lagunekin hor, ez dakit, pasaginen bapatean gaztelaniaz hitz egitera gurekin eskolan, baina, kanpora joaten ginen bakoitzean, elkartrukea ez dakit nora, inoiz baino euskaldunagoak bihurtzen ginen. Eta hori beti gertatzen da. Eta horrek sekulako grazia egin zidan, eta hori bera gertatu zitzaigun, atzo Portaventuran, Kepa Junkera jarri zutenean hango aldabozetatik. Ez dakit naturaren abestia zein zen. Ez, hau zen, baina hause otu zait, aspaldi Kepa Junkera jarri gabe, bai. Eta gora akordoiaren mundu egun izaki, area proposago. Eta orain norbait eriko da pentsatzen, baina Kepa Junkerak tikitisa jotzen du eta ez akordeoia. Azaldu beharko da. Bai, eriko da norbait hori pentsatzen. Bai, zuk uste duzu azaldu behar dela hori. Goiuri. Norbaitek zalantza hori edukiko du, norbaitek ez du jakingo desberdintasuna. Goiuri, garbi daukat, pestako preservatiboek, zu baino iraunkortasun gehiago dute pitzatu horretik. Baina esan behar nuen, trikitisa akordoi bada. Naiz eta trikitisa eta akordoia ezagutzen ditugun bezala, instrumentu baten bi variante ezberdin izan, biak dira akordoiak bandonoiare akordoi bat dan bezala. Denak datoz instrumentu beretik eta hor variante ezberdinak sortzen joan dira. Horgatik, kantatzen dute hain ondo eta egoki esaterako Xabi Solanok edo Jose Mendizabalek soinu jolea naiz edo ni naiz soinu jole. Hitza egokia da, denentzat balio duena, soinu jolea gara. Aquí vamos los negritos con el son calabazón. Aquí vamos los negritos con el baile de Chango. Pa' meter candela a la culebra, pa' quitar la lengua a la culebra. Aquí vamos los negritos con la timba y el tambor. Pa' meter candela a la culebra, pa' quitar la lengua a la culebra. Aquí vamos los negritos con la timba y el tambor. Yen, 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 sangana mulé, mata la culé. Oye con un alfile, yen, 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 sangana mulé. Nire gaurko maite duta ez dakit gogoratzen duzuen atzo amaren eguna izan zela eta hori. Bai. Zorion duzen duten ama? Honi pikatutan. Gainera. Bai. Bueno, atzo nik ama oso berandu zorion du nuen, ze, ez dakit, itxasuan arratsaldea piraguan pasata gero lagun batzukin, afaltzen ari ginen norbaitek esan zuen, atzo gaur da amaren eguna, olako zerbait da, nik brometan eriko zeate. Gaudeko amarrak eta ez dut ama zorion duta, orduan txeguntuatu nintzen da, orduan deitu nion amari. Baina hori baino lehenago, izan nuen konversazio bat WhatsAppetik, ezagit, familiko talde horretan, nahiko harrigarri egin zitzaidana, eta zan, bezperan nere ilobekin egon zirela gurasoak, eta nonbait nire iloba gazteenak errokarratuak egiteko komediak zituela, eta horren nera maritu zenari laguntzen.
Eta neramak kontatu zion, nola neramak berandu egin zituen ikasketa batzuk, graduado eskolar, deritzen hori, eta gero auxiliar de klinika, edo ez da egia esan nola itzultzen diren ikasketa hauek, zeia beti horrela sentzun diziota mari. Eta etortzen zenan etxera matematikako txekolanekin nik laguntzen niola, errokarratuak eta matematikako kontuak egiten. Eta nik enuen hori gogoratzen, da orduan ama, bai, etzera gogoratzen etxean bagenuela mai borobil bat, eta han egoten ginela, eta baina matematika bakarrik ez gauza gila saltzen zen izkidan da. Jo, ni oso gaztetxoan nintzen, baina egida matematikak beti ondo mantza izkidala, eta orduan, imaginatu dezaken ere buru, 12 urterekin amari errokarratuak nola egiten ziren ikasten, erakusten, baina bai, oso politia egin zitzaidan, eta nola amak erakusten dizkion nire ilobari, heldu eta 40 urterekin edo hasi zanean ikasketa hauek egiten, nik ari ikasten lagundu nizkion gauzak, eta bai, oso politia egin zitzaidan. Eta kasualidadea, amaren egunean gertatu zen hori, naiz eta nik 6-7 ordu beranduago jakin nuen amaren eguna zela, eta orduan deitu nion zoriontzeko. Baina, hori, musio bat, amari. Hemen txatean ariniz ikusten egin bat galdera eta proposamen ez da gidenak oso egokiak diren. Galdetu digute hemendik ea ze diferentzia dagoen trikitixa eta akordearen artean. Benetan... Ez dezuten nabaritzen benetan. Hau da momentua? Bueno, bai, nabaritu noski sonioan, igual nabaritu daiteke, batzutan erresago. Etxuran bereziki, etxuran segituen. Egia da, badaudela akordoi batzuk oso txikiak trikitixaren itxurakoak, eta hor nastu egiten dela jendea, eta... Baina, bueno. Gorka beste batera gutziko dugu, ze bestela maiketaraino jango gara. Baina, bai, oinarrian trikitixa diatonikoa da eskuin eskuan, akordoia ez, auspoa irikita itxi aldatu egiten da soinua, horregatik inpernuko auspoaren ez izen hori, asko irikita itxi behar delako, akordoian egon zaitezke irikitzen lau konpas eta beste lau izten, eta horrelako kontuak. Eta hemen nekan elzelei galdetu du, akordoia jo beharko dezu gaur inigo irratxa joan, ez da? Ez. Ez akordoirik ez du dalako hemen, azteko? Ez, etzekian gaur akordoiaren. Hori da, gaur goizan enteratu naiz. Guretzat egunero da akordoiaren mundu eguna, eta olako mierdak. Aizue, gure maite dutatu dizkizuegu, eta Josune Belez de Mendizabal agurtu behar dugu, ze aste eta pikuz, edo zek izen baden boraz hor gaiztakeritan eta alproja... Ez da beste izan, Josune Belez de Mendizabal, egunon? Egunon, astelenon, ze gogorra. Batzu ontzat bereziki gogorra, Bai, aste bete egin dut kanpoan, eta ostras, ze ondo etorri zaidan, naiz eta eguraldi kaskarra izan dugun, gogoratuko duzue, bueno, ez dakit gogoratuko duzuen, Almeriara juteko baginela, eta bai junginen, baina olako eguraldi kaskarra tokatu zaigu, ez ohikoa, kaskarra diot, ze hemen Gasteizen egon dia izoztuta, egia esan, baina han ere hondartza gutxi, 7 egunetatik, 2 ordu hondartzan, eta kroketa moduan amaitu genuen, ze haize ufada handiak daude kostaldean, eta klaro, area zetorkigun olan, eta fin-finan, eta batzutan mina egiten zuen bebai, orduan harrien kontra, eta, bueno, bizikletak ere eraman genituen, eta nahiko aktibo izan gara, ni naiz oso hondartza zalea, horretara ni joan espreski, ez dakit nabaritzen dira zuen kolori pixkat. Bai, ez? Bueno, berago ez naz jungo, baina bai, ere bai. Eta hori da, Inigo, lo único, flosko gutxi. Ez gara uretan sartu, Vale. Baina, ez, goiuri, etzen flosko. Barkatu. Nere flosko gutxi. Zuen flosko egon da, Josune. Moztu inda. Bai, hotza zegoen ura, benetan. Ura hotza ez da floskorako bat ere bide lagun ona. Ez da. Eta, bueno, barre egin dugu, eske floskoena Inigo, ni horrek markatu ninduen. Eta, markatuta dago, nekin. Bai, jende gehiago egitzen inditontaz. Lengon,
nik esaten nuen uretan flosko, eta Maialen Tellabide kolaboratzaileak bihar etorriko da, bialduzian bideo bat, plisti-plasta zebiela putzu batean da, ikusten, soinua plisti-plasta da, eta nik, bai, nien naizari putzu batean plisti-plasta zabienekoa, ari naiz, baineran hor plosko egiten duela urak eta desberdina da. Bai, desberdina dago, Juri. Bai. Olaxe. Bueno, gaur zer esan behar dut nik? Txiribueltarekin hasiko naiz, edo maite duta egin behar dut, edo ze tokatzen zait? A ber, okatu nazizue. Nebelez hemen Izabal datora aterrizatzen, hola, zera bulegora hilabete eta gero iristen dena bezala, ordenagailua non dagoela, ez dakila. Ze maite du Josu Nebelez hemen Izabalek? Nire ama maite dut, nik atzo zoriondu nuen bai, ipinen nuen hor nahiko berandu bai, nire amak mobil berria dauka, eta orain, pues, esan du, como que, pues hori, ez dituela ikusten mezuak eta, bueno, berak atzo egin zuen olako txango bat, eta gaber arte ez genuen hitz egin, eta tartean jarri nuen, bueno, jende guztia jarri zuen, ez da, bere estadoan edo bere ama, eta ni jarri nuen, berarekin dudan argazki bat, aspaldikoa da, bia gaude, supermoñoñiz, baina bai, 10 urte pasa dira, eta lan bata besteari pixkat besarkatuta, eta bai, hori, nire ama maite dut, eta bestetik, fíjate, ze gauza, gaur emozionatuta pixkat banago ere bai, gaur maiatzak 6, Nestor Basterretxea, badakit askotan hitz egin dizuedala berari buruz, baina bera jaio zenetik 100 urte betetzen dira gaur. Eta bueno, horrek ere emozionatzen nau, rekuperatu dut bere egunean egin nion elkarrizketa bat, esan dizuen kasete batean neukala, lortu digitalizatzea, eta wow, hola, bere hautsarekin batera, hola, irudikatzen dut bere etxean egon gineneko tartetxo hori, eta emozionatzen hau, eta gero eta gehiago ezagutzen ari naiz, 100. urte hurrena den honetan, bere figura, eta oso gizon berezia zen, eta gauza pilo bat egin zituen, eta uste dut, oso, omenaldia merezi duela, eta igual akaso etzela hain ezaguna, eta gauza pilo bat ditut, benetan. Eta orduan, horrekin ere emozionatzen naiz, emozioekin emozionatzen naiz ni, hau da, konpartitzen dituztenekin gauzak, eta bueno, olakoa, txikos, hola, no, lan etorri naiz astelanean, eta jazta, ala, venga, isilduko naiz, guazen txiribuelta egitera, ez, beste lan enroiatzen ez ni bakarrik. Zarete lehenak, beti, normalean, hitz egiten dudanekin. Osea, ez dut inorekin hitz egin, gaur goizan orduan, ahotsa frogatzen nahi naiz. Hori zuretzat gogorra da, Josune? Gauza pilo bat pasatzen zaizkit burutik, eta gero, ahoa irekitzen dudanean, pues hau xedan ateatzen da. Ez daka fundamentorik esaten dudana, baina, bueno, venga, aurrera ingo dut txiribueltarekin, oser, edo akorde pixkat jarriko zu, Inigo. Bida. Zure zimura mire txizaparte. Arribitsi bat da, Olaia Intziarteren lehenengo lepotikan burua lanetik Joseba Tapiarekin, Leire Berasaluzekin, eta esango dut, Kristina Arantzaberekin egiten duen kolaborazio hau eta... Eta edarra da, eta gaur ere ekarri du, kordiaren mundu eguna dela baliatuta. Eta hau esan da, Josune, zein da gaurko txiribuelta, nora goaz, edo nondik nora? Bueno, gaur, ez dakit txisten premisen antzera edo, nik botako izuet, zer ikusirik dauka? Perresilak abiadurarekin, edo abiadurak perresilarekin, bai? Hori da. Hori da galdera, eta hasiko naiz. Hasiko naiz txor, bale? Gero, lotu zuen segurtasun ualak, eseri eroso eta gozatu bidaia. Josune Belez de Mendizabalek, bagaramatza, txor. Bueno, a ber, zentzu aurkitzen diozue, netzat bai. Egingo dugu pixkat laburpen bat, esan dugu astebete egin dudala kanpoan. Zergatik, hemen Arabarrok San Prudentzio ospatzen dugulako, San Prudentzio da Arabako patroia, Estibalizko Andramari zuriarekin batera, eta hori aitzaki ederra da, maiatzaren bateko zubiarekin batera, astebete osatzeko, bai? Orduan, gure patroi hau, esaten zaio, el patron meon, edo beti txiza egiten duelakoan, pixkat analogia hori eginez, euri egiten duelako beti apirilaren 28an, eta holaxe izaten da. Beste gauza oso tipikoa Araban data hauetan dia perretxikoak eta barraskiloak. Eta barraskiloen inguruan ere aritu ginen, ez? Aritu ginen, errezeta eman genuen, eta errezetetan
honetan ez dago, baina perresila egoten da, ezta? Bale, perresila, bueno, saltza guztietako perresila zarela, hori esaera ere badago, barraskilo ez dakite gustatzen zaien perresila beraiek jatea edo guk euren saltzan jartzea. Espaloietan ibiltzen dira perresilak, bide bazterretan batzutan eta beste batzutan bidean. Zergatik kontatzen dizuet hau, ze perresila mota askotakoa dago, eta bidaian ari ginela, Almeriarako bidaian, eta hemen, zuek agertu ziren bi perresil kotxe batean. Ulertzen da? Bi perresil kotxe batean? Nik ez dut ulertu. Ez duzu ulertu. Nik ez dut ulertzen. Ez. Bueno, gure benemerita, hortxe, bai, orain, Orain, bai, kokodriloak. Bueno, hori zen, kontua da hori, orain izango zuela, bai, jazta, zer ikusik dauka abiadurak perresilarekin. Orain, ulertu dut. Bai, ez, gu oso ondo gindoa zen, abiadura egokian, eta derrepentean, aurreatzen gaituzte, baina gertu, Osea, gertu en plan istripu. Eta gure aurrean jartzen dira eta hasten dira intermitentearekin. Eskumara intermitentea eta guk bata besteari en plan de, baina zegin behar dugu. Osea, gelditu behar gara, osea, eske oso gertu zeuden. Osea, murriztu behar izan genuen abiadura, eta beraiek hori markatzen, pixka desbideratzeko ja autobidetik. Eta esaten genuen, baina guri esaten digute, ez? Eta zergatik, baina ondo goaz, bueno, hor, burua, hor bai abiadura bizian. Eta derrepentean ateratzen dute, goiko argi hoiet, ez dakit, orain urdinak diren edo, ez? Pixkat pizten dituztenan argiak, pantalla batek gora egiten du, eta irakurri daiteke, sígame. Bueno, Piskat rollo, flow the little, la. Total. Eta orduan, bai, hor urrotzarekin bezala, gure horko danak egin zuen barrura, bai? Karo, ja esaten nuen, komo que sigame, zer egin dugu guk? Flosko. Ba, hor atea ginen, eta derrepentean, jeitsi zien, eta esan ziguten, ea ba. Dago, a ber. Ze ja, klaro, ja daukagu adin bat, eta garai batean edo, beste garai batean, genekien gutxi gora bez ez etorren, baina orain, esaten genuen ez dakit. Eta esan ziguten, ezin dira bizikletak furgoneta barruan eraman. Nola ez ba? Zia, zu esan? Oiga, Nik horienekin. Ez da nik ere. Bueno, ez da nik ere. Bueno, baina igual bai, bueno, ez dakit. Baina nire artista arpiarekin esan nion, nekien. Bueno, enion horrela esan. Baina kontua da esan ziala ez, karo, karga, hori, separadore batek egin behar duela pixkat hor... Bai, segurtasun lan. Segurtasun lan, eta bueno, guk genituen bi bizikleta lotuta pulpoekin, eta oso ondo lotuta, ez dian mugitzen eta hori dana, zantzian ez. Nini joan gidatzen. Aranora, bidaia hasi orduko, esan nuen, ostras, ez momentu honetan, aldez aurretik esan nuen, karneta. Ez dute karri nortasun agiri ofiziala, esango dugu. Ekatxislamar, orain eskatuko dit hori. Baina, bueno, ondo ni joan zesan nuen, bueno, gidabaimena badaukat, eta ara eskatu zian gidabaimena. Gidabaimena eman nionean, bakizu zer? Iraungita zegoen. Nola jakin duzu? Begiratu duelako, bere agiria eta iraungita dagoelako. Ez, baina nire estilokoa zarelako. Ostras, nago erabat harrituta, osea, Alzheimerrak jota, ni ez dakitze estilokoa zainzu, baina ni gauza hauetan oso formala. Bakizu zenbat denboraz izan dudan iraungita? Ui. Urte bete. 3 hilabete. Urte eta 8 hilabete. Aizea, urte eta 8 hilabete gehiegi. Jozta horrelakoa. Ez nintzen, ez omen nintzen, 3 urte. Zer? 3 urte, nago aluzinatuta benetan. Osea, erabat, hor bai itxurakeria enuela egin. Osea, izan zen la de, Osea, benetan, 3 urte. Baina ez dakit, 3 urte hauetan non ibili nahi zen, ni? 3 urte, iraungita. Bueno, eta tipuak esan zidan, ez ziala jarriko isuna horregatik, bakarrik jarriko ziala
zeagatik, bizikleten kontuagatik. Orduan, hortxe libratu dugu, eta gero pronto pago hori ordaintzen baldin baduzu izuna momentuan ia, edo pixkat hori azkar, erdia ordaindu genuen, baina ene, eta bada, zelako, hori oraindikan helmugara llegatu gabe, baina sustoa. Eta horregatik kontatzen dizuen, hau, zer ikusirik dauka abiadurak perresilarekin, abiadura gutxi, baina berdin dio ze formal zaren, beti agertzen dira perresilak nunbait eta zerbait galdetzeko. Hori batetik. Eta gero esango zu, bale, Josune, eta txiribuelta honek zer ikusi dauka, aparte zure anekdotak, zure anekdotekin, zer ikusirik dauka Gasteizko, Arabako albisteekin edo. Esan dugu, barraskiloak motela diela, ez dienak hain motelak dira patinete elektrikoak. Eta hona dator, araudi berriak zer esaten duen, Arabako aldizkari ofizialean ja argitaratuta dago, patinete elektrikoen erabilera erregulatzen duen udal araudi berria. Eta honek esaten du, patinete elektrikoek ezin izango dutela espaloitik kanpo joan beharko dutela Araban, bai? Eta hauek dira barraskiloak baino azkarragoak, Azkarrak. Osea, topea daukate, ez daukate topea, topea ezarri diete 25 kilometro orduko. Hori da gehienezko abiadura. Kaskoarekin jun behar dira, eta esan bezala, espaloitik ez, jun daitezke, tranbia doan tokitik, bidegorritik edo errepidetik. Baina hori, hortxe beste abiadura kontu bat, gaur gure txiribuelta honekin. Bide hori gurpila horre, justu erreiaren kanalean sartu eta zaplazteko majo hartzeko modukoa da. Bai. Ez litzateke lehenengo aldia izango, nik zaplazteko hartu nuen Innsbrucken, Austrian, olako baten. Ai, tipiko begiratzen duzu, eta ez dut sartu nahi gurpila hor, eta zoaz zuzenean, gurpila, pak, jauzi, bai. Así que, holan izan dia gure oporrak, eta atera baino lehen ere bai, furgonetari errepasoa egin genion, errepasoaren izenburua 500 euro, gero izuna, Almeriara llegatu baino lehen ja minus 600 euroekin llegatu ginen. Eizu, Josune, zuk perexia aipatu duzula gogora etorri zain, eraun batek esaten zuela perrexieren prezioan zegoela. Prezioan? Bai. Are gehiago, ez zuen beregatik esaten, oholtzari gotzen ginen 3 lagun, eta oholtzan gunden guztiak perrexieren prezioan gundela esaten zuen. Osea... Berizek izango dut, ez duzuelako ezagutuko, zuaiz Gurrutxaga, baina David Gorospe, Davidtxin bateria jole ondia eta 3 igotzen ginen oholtzetara, eta antxe, hemen, 3 perrexiaren prezioan gaude esaten zuen. Eta jendeak barre egiten zuen, eta orduztik perrexia nik oso presente uki dute, nire bizitzen horri xera. Bai. Bastak eta itak esan zian aurrekoan juntzala Abasto plazara, eta ez zutela ematen, eta lehen beti ematen zuten, ez da? Ez zaudete perrexiaren prezioan. Hori da, ez badago zerbaitengatik izango da. Agortu delako, demandak gora egin duelako, edo auskalo, Igual sasoian zaudete, Inigo? Adi. Ez dakit, eizu, nik hauxe kontatu izut, alaxi gertatzen zelako, eta tira, perrexieren prezioan ginela esaten zuen honek. Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde, perrexia ez, baina gaur gorputzari bisitasun pixka bat emateko akaso kafetxo bat beharko duzu astelen gogorronekin, beraz gozatu kafea, eta asteazkenen ikusiko dugu elkar. Bai, venga, asteazkenen arte, agur. Charlie and the Colors and Around the Lake kantu honekin egingo ditugu horrengo minutuak, eta badator Imanol González Gurrutxaga, jertxi urdina jantzita, gaur, eskustean harrapatu baitu estudiora sartzerakoan, Beltzaren klubean batzartu gara hemen denok, eta Beltzaren klubeko lehendakari ordea den Imanol González Gurrutxaga, urdinez etorre zaigu, June. Guapo dago. Bai, oso guapo dago. Esan diot jertxi asko gustatu zait dela. Baina, pixkat faiatu diogu. Goiuri ere oso guapo dago nire jertxiarekin.
Goiuri, ez duzu kontatu ze pasa den zure... When your arms around my memory, of thee are such sweet pictures, worth the long and linger over. Remembrance is not shameful, no, it's hard, we still go. Around the Lake honen akordeoi doinu honekin, azken omenaldi egingo diogu gore, akordeiaren mundu egunari, eta bagoaz aurrera, gaur bigarren kafean, hementxe naiz irratian, goizeko 11:00 11 minutu falta zaizkigun honetan. Telesail eta pelikulen gomendioekin egingo dugu aurrera segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? Stopping when it comes to this, I guess we're in time. You're getting yourself well for me, I guess you're all mine. Bagoaz baurrera, Imanol González Gurrutxaga, egunon? Egunon. Ondo altzea? Ondo bai. Urdin jantzita, gaur, pixkat, kolor esperantza dator muti jau. Enekin gaur beltzez etorri behar zenuten idenak. Eta nik ere, kasualitate izan da. Ez gara etorri dena. Goiuri txuriz etorri da. Bale. Baina, istriputxu bat izan du. Bale. Bere alkandora berriarekin. Kontatuko izuet? Bai, mesedez. Venga. Bueno, entzulek daki bezala nik ez dut kaferik hartzen, eta orduan, Inigok eta Junek kafea saltzen dutenean, esaten dut, hartuko dut nik kolakau bat. Bitartean. Bueno, alrebes hasi da, baino bale. Bueno, bai. Osea, ze manipulazio gaitasuna. Goiuriko saldu nahi zuen, eta guri eskaini digu kafea. Baina ze kafea nahi zen dute. Egi guztia esateko, goiurik ni kaferik ez dit eskaini, goiurik harriko ez du kafe mesedez. Piskatola. Egia. Bueno, jarrai. Galdetu egin eta ber nahi zenuen zerbait. Beak eskatu dizu. Galdetu egin dut. Eskerrak June dago, bestela berriz ere hemen bagenuen. Diskarra. Galdetu egin dut. Bale, listo. Kontua da, hartu dugula eta ekarri dugula ora gure estudiora. Eta ari nintzen kolakaoa edaten. Eta erori egin zait. Eta tanta batzuk alkandoraren gainera erori zaizkit. Gaur estreinatzen dudan alkandorara. Ara. Eta orduan, hemen dago alkandora. Txiste bat zan, Imanol? Alkandorara, ara. Ez. Txiste dilei bezala. Ez. Eta hemen dago nire alkandora, lai eginda dira esan. Eta orduan... Lai eginda, esagerazioaren erreginea. Busti duzulako lai eginda dago. Garbitzeko. Garbitzeko busti dudalako. Txikin ere ziren erregina, bai, lai eginda dago, garbitzeko busti egin dudalako. Eta orduan, kendu egin berri izan dut, eta Junek eskini dit. Bere... ez dit eskini ez, nik eskatu diot. Hemen, osea... Eta gero esango du kazetaritza serioak egin behar dela, baina ari gehi hemen denak tergibersatzen, asmatzen eta manipulatzen gauzak nola izan diren, baina inungo lotxarik gabe, June jertxori zure da, bai, hartu. Bueno, bai, eskaini dizut, baina pikati. Gezurrik ez du esan orduan, kamaran. Gezurrik ez du esan. Pikatu inda, jo. Bueno, zinean jarri ez musika. Imanol, zein da zure gomendia? Zurekin hasiko gara, ze hemen ez da opulamenturik, eskerrak Imanol etorri den. Azkeneko astetan, hainez ekartzen papelito bat apuntatuta esamareten guztiakin dagoen txazten zait. Baina, bueno. Ez papeliton bila jun? Lasai. Jun lasai. Ez, lasai. Gaur karri eten gomendioa da telesail bat, Damer izena una. Kontatzen dula hiltzaia baten historioa. Hiltzaia gauza askon tarten. Egia da Netflix plataforman azkeneko urtetan oso modan jarri dela
hiltzaileei buruzko dokumentalak eta telesailak kontsumitzea. Eta nik usteet, bere garaien askotan epatueten bezala, Mindhunter telesailak markatu zuen bezala esen nik usteet baita Dahmerrek markatu dula konsumitzeko modua lehenago eta ondoren. Jende asko kritikatzezun, ze, hiltzaile honek itezuna da bere etxera gonbidatu, gauez ligatzezun mutilekin, eta bere etxera gonbidatzezien, eta bertan, pixkanaka drogatzezien eta hiltzezien. Baina daukan berezitasun bat da, gizon honek iten zula zala bere biktimak behin hilda daudela zatitan moztu. Eta behin zatitan moztuta daunen, gelan iskina baten zeukan plastikozko bidoi baten sartu. Orduan, telesaia bea oso iluna da, oso gogorra da, eta iruditzen zait alde batetik jende asko kritikatzezula, azpimarratzezula gordintasuna, gaiai buruz hitzeiteko gordintasun hori edo hiltzailean historiak dauzkan partilun horiek, baina egia da baita, itendola pixkat, gauza bat oso interesgarria dela biktimatan zentratzen dela. Eta batzutan, iruditzen zait, hiltzailei buruz hitz egiten danen asko glorifikatzen dela eta posizio oso altu baten jartzen zaiola hiltzaile horrei de behaze inteligente izan dan, behaze gauza inditun, behaze trikimailu otu zaizkion bere hilketa hauek ez deskubritzeko, baina askotan galtzen da biktiman ikuspuntu hoi eta azken baten pertsonak diela, azpimarratze hoi. Orduan iruditzen zait, telesaile honek badaukala puntu positibo bat zentzu hortan sartzen dalako asko bere barruan, hiltzailean barruan eta bere motivazioetan, baina baita biktiman ikuspuntu hortan. You came too late. Eat it. Dahmer beraz lehen proposamena, Netflixen ikusgai dagoen lana, beraz, mentxe proposamenetan lehen esan da bezala. 11:00 5 minutu eskaz, 4 minutu 3 segundu barru, beraz, azken gomendio batean murgilduko gara, eta boletin edi bueltan beste biak. June, zein da zure proposamena? Bai, ni nola azken aldian ez daukan denbora asko gauza berriak ikusteko, eta ikusi dudan bakarra den Goiuriren gomendiotik tirata aurrekoan asunta kasuaren ingurukoa, ekarri dut 2012ko pelikula bat. Eta hori da The Perks of Being a Wallflower, edo Las Ventajas de Ser un Marginado, gazteleraz. Eta, bertan kontatzen du Charlie protagonistak, Logan Lerman aktorearen paperea, Logan Lermanek egiten duen Charlieren protagonistaren zailtasunak eta gora berak institutu berri batean enkajatzeko momentuan. Kontua da Charlie iristen dela bere arazo eta familiko kontuekin institutu berri batera, eta iristen den momentuan lagunakin behar ditu, enkajatu behar du, eta ez du topatzen nola egin hori guztia. Horrez gain, pixkanaka berari idazlea izatea gustatuko litzaiokela esaten du hasieratik, eta orduan idazten joaten da pertsonaia anonimo bati idazten dio, bere gora beren inguruan, orduan gu bere buruan gertatzen denaz jakitun gara, baina idazten diolako beste pertsona bati. Eta niretzako pelikula oso polita izan zen, nik ikusi nuen, lehenengo irakurri nuen liburua, eta gero pelikula ikusi nuen, eta gutxi gara bera 13-14 urterekin edo izango zen, eta Ezra Miller eta Emma Watsonek dituzten paperak ere oso bereziak direla esango nuke, azkenean Charlieren lagun egiten diren ikasle zarragoak direlako. Eta, niretzat berezia da, badakit, lehen Goiurik aipatu didalako, ez duela ikusi, ezakitu bestek ikusi da daukazuen, baina nire gomendioa bada ikustea, naiz eta izan agian neraben tirata dagoen pelikula bat, edo neraben begira eginda dagoena, lantzen dituelako, droga kontuak, sexu kontuak, sexu eraso kontuak ere lantzen ditu, eta niretzat pelikula berezia izan da asko markatu zidalako ikusi nuenean, eta baita
irakurri nuen momentuan ere. Bueno, Stephen, ez dakit nola irakurtzen nago izena, egoan zuk, herria irakurriko ez du. Txiboski edo, ez dakit bakizuten nola den. Juno pelikularen egitako baten pelikula da, eta hori, partetik gomendio bat arratsalde batean jartzeko eta... Arratsalde izan behar du? Bueno, ez, gauizer ikusi daiteke baino, arratsalde goxo batean horrela igande batean ikusteko gozagarria da. Bale, ados. Nik ez dut ikusi, badakit nire inguruan jende askok ikusi duela, eta zuk esan duzun bezala, bai, ikusteko moduko iruditzen zait, eta bitxi iruditzen zait, gainera aktore batzuk asko gustatzen zaizkit. Mark Ruffalo irakasle lanetan. Da, honetan Mark Ruffalo zoragarria iruditzen zait. Mark Ruffalo ez da zahartu, azkeneko 27 urteetan egun bat bera ere ez. Beraz, luzerako edukiko dugu Mark Ruffalo, asko gustatzen zait, eta, pelikula unik uste dut Tumblr garaietan izan zen horrela... Bai, oso Tumblr. Oso Tumblr pelikula, bai. Eta esan berdet musika zora garukala, niri abestiak pia guztuz daizkit, eta Heroes, David Bowieren Heroes abestiak badauka protagonismo berezi bat, eta oso polita. Aitor da dizuet, alare kosta egiten zaidala Emma Watson ikustea Harry Potterretik kanpo, Neri ez. Nik maite dut. Nei baterez. Horenik ez dula ikusi. Zaitela batere kostatzen, Harry Potteretik kanpo ikustea Emma Watson. Ai, zero kostatzen zait. Virgin daukat, erabat. Bai. Ez zilegitasun dauka mutionek puripurian izeneko telesaien eta pelikulen inguruko sekzio bat egiteko Harry Potter ikusi gabe. Nik utxe daukat baina, wow. Hombre, zuen mainstream motik pixkatu runtzea batutan. Vale. Sentitzen dut. Venga. Hau bai dela Wallflower. Hau bai dela Wallflower. I know there are people who say all these things don't happen. I know these will all be stories someday. But right now, we are alive. And in this moment... Tira, goizeko 11 ditugu eta bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, bertan Oñatz Aizpuru lankidea prest dugu eta Oñatz Aizpuru egunon. Egunon bai Inigo, egunon entzule guztiak. Patinete elektrikorik ez dakit baduzuen, baina baldin baduzue bazpare garraio publikoan ez sartu. Debekatua dagoelako gaur egun jadanik Gipuzkoan, Lurralde Bus, Debus, konpainia eta mugi sistema osatzen duten zerbitzu guztietan ere. Kontua da, zenbait momentutan patinete elektriko hauek su hartu dutela, edota estanda txikiak izan direla, eta horren aurrean neurriak hartu dituztela eta debekuak ezarri, Metrobilok ere, eta Arabizkia eta Gipuzkoako aldundietako zerbitzuetan ere debekaturi dago patinete elektrikoa erabiltza. Patinete elektrikoa zerbaitegatik egongo dira, beraz, erabili behar den lekuan eta ez garraio publikoan. Momentuz patinete elektrikoen sistema aldatu eta seguruak egiten dituzten erarte, debekua martxan egongo dela eta, sistemak aldatzen badira, berriz planteatuko dutela horiek hartzea adierazi dute, baina momentuz esandakoa debekaturik geratzen dela. Bestalde, UPN-eko dakizuenez buru berria, Kristina Ibarrola da, Nafarroan eta Iruñean, lehendakari izan zena, eta elkarrizketa eskaini dio Diario de Navarrari, eta esan du, kasu honetan ez duela baztertzen etorkizunean EH Bildurekin akordio puntualak egiteari, are gehiago Iruñeko udaleko alkate zenean, epe motzean, koalizio soberanistarekin akordioren bat egin izana azpimarratu du. Hori bai, geroa berekin Nafarroako gobernura ailegatzeko akordioak egiteko prest mintzatu da. Aro berria datorrela alderdian eta bestelako ikuspuntu batetik heldu behar zaiola esan du Ibarrolak, gauza bada esatea eta bestea egitea. Gobernu akordio deitu dion atalean, prest agertu da momentu puntual batean EH Bildurekin akordio bat egitea ez gobernatzeko ordea. Duela 30 urtetatik UPN da Nafarroan zerrendari bozkatuena, baina 3 legealdi daramantza oposizioan, desesperazioan eta ez du inorrekin akordiorik lortu. Hala horri amaiera jarri nahian edo, pixka bat posizioa badirudi malgutu nahi duela. PSN ez gain beste norbaitekin akordioak egitea beharrezkotzat jo duela. Akordio puntualak aipatu ditu Euskal Herria Bildurekin, oso zaila den, arren oso urrun daudelako biak eta koalizio soberanistaren edozein ekimenen kontra egiten duelako alderdi regionalista. Gainera, gaur egun Javier Esparza da mantenduko du parlamentuko bozeramale gisa UPNek. Elkarrezketa horretan bi perla ere utzi ditu Ibarrola, batetik Tuterako alkate Alejandro Tokerori berarekin zerrendan aurkeztearen truke urrengo hauteskundetan UPNren Nafarroako lehendakariga izatea proposatu ziola. Orain esan du hori ez dagoela
erabakita eta bestetik Alderdi Popularrarekin dituzten harremanetan Europako hauteskundetara elkarrekin doaz, ez diete eserlekurik eskainiko PPkoek UPNeri eta hori hedabideen bidez jakin duela esan du Ibarrolak. Aipatu, UPNek militanten ikaragarrizko berakada izan duela, azken 5 urtetan 100% galdu duela. Gaur egun 2358 alderdiko txartel daude, duela 5 urte baino 284 gutxiago. Ibarrolak esan du, gehienak hil egin direla eta migranteetan eta gaztetan duten eragin eskaxagatik kezkatuta agertu da UPNeko buru hau. Azken aipamen bat, sexu erasoa baino gehiago izan direlako azken ordu hauetan, eta ezin ahaztu, Donibane Oroitzuneko hilketa matxista hori gaur mobilizazioak izango direla. Nafarroan berriz foruzaingoak 16 urteko mutil bat atxilotu du, 15 urteko neska bati sexu eraso egitea leporatuta, Txantreako auzoko festetan izan da, larun bat goizaldean, badirudi agenteek larun batean bertan atxilotu zutela, neskatoak basalaketa aurkeztu ondoren adingaben fiskaltzaren aurrera deklaratzera eman zuten, eta datu gehiagorik ez dut eman adin txikikoak izaki. Hauxe beraz, kontatzeko genuena, bigarren kafeako lagunok. Eskerrik asko Oñatze Aizpuru, eguerdiko 12etan, informazio gehiago hemen, naiz irratian, oraintxe bigarren kafearekin jarraituko dugu. Hementxe txistea bota digute dagoeneko, zuek ez duzue kafetaritza egiten? Kafetaritza, wow. Kuriosua da, baina lehenengo aldia da. Kontzeptu hau, broma hau egiten digutela. Horren logoa bakizu ze izango lizeken? Surprise me. Kafe bat eta aritz bat. Kafe eta aritza, wow. Ez da izango kafe bat eta mikrofono bat ez gure logoa den bezala. Ez, baina, mikrofonoa aritz bat, zuaitz baten formakoa. Mikrofonoa aritzaren puntaren. Jule mesedez epaile lanak egin zehago ez dago nahi izan. Bueno, a ver. Aritzan gara. Txarra ez. Vale. Listo, nahikoa da. Listo. Oiuri, zina zure proposamena? Muga bat jarri bertza joni, hemen ari gara telesail eta pelikulen proposamenak egiten, ez txiste txarrak egiten. De hecho, nila itzin dut, orrun nila isilik gatu barko nintzak ez. Ez, baina, parte hartu dezakezu. Bai, nire proposamena asko gustatuko zaizu. Oso zuretzako proposamena da. Bai, ikusi, fotograma batzuk ikusi dut. Bai, baina, beraz, geratu hor, baina orain Goiuri proposa dezala. Nik proposatu behar dizut dokumental bat, ze askotan aritzen gara telesaiak, pelikulak, fikzioa, gaur dokumental bat. The First Monday in May. Hau da, maiatzako lehenengo astelena. Hau da, gaur. Gaur da, maiatzako lehenengo astelena, eta horregatik esan dut, Ze guai fastikulotan, tak, alegia, gaur. Ze ordura arte nintzen konturatu. Hau paino egunon. Talerun bat izan zen May the Force. Hori egia da, Star Warsen egun ofiziala, May the Fourth. Star Warsen ez dut ikusi. Ez da nik ere, baina hori da common knowledge, Eta zillegita zure ematen dizu hemen itzin. Harry Potter ez duzu ikusi, Star Wars ikusi. Venga, iso. Ya está. Itzegi, Goiuri. Hori ba. Dala zutako. Venga. Zurea da mikroa, Goiuri, zeizaran dia. Zure aritza. Gogotxo gogor. Gogorra dago, kontua. Ikusten ari naiz, irudikatzen ari naiz, zirriborro bat dena zikin egin da, eta jarritzen duzula horri idazten, eta behar duzu folio txuri bat, benetan gauzak duintasunez egiteko. Hori gara gu. Zuek zeate zirriborroa. Hori da. Behar dut? Zure horri txuria zikintzen nahi naiz. Hori gara gu, zuek zirriborroa, hori da. Mesedez, atera klip bat hemendik Twitcherok. Goiuri, zure proposamena, The First Monday in May, venga, eman zebestela, eman dizaiogun zebestela hemen fulamentu gutxi dago. Astelena da gaur, maiatzeko lehenengo astelena eta horregatik dokumental bat. Izan ere gaur eta gian Twitterren, TikToken, Instagramen ikusiko zenuten gaur ospatuko dutela New Yorken Met Gala. Irratsaio honetan hainbat denboraldiz hitz egin dugu Met Galaren inguruan. Zer da Met Gala eta zergatik da hain ospetsua? Gaur
New Yorkeko Metropolitan Museum of Arten, New Yorkeko museo metropolitanoan festa handi bat egingo dute, pertsona famatu asko joango dira, aktoreak, zuzendariak, diseinatzaileak, modeloak, abeslariak, denetarik. Bertan egongo dira, festa erraldoi bat da, gala bat da, urtero duena tematika bat. Izan ere, gala hau egiten da dirua lortzeko Metropolitan Museoak badu atal bat joskuntzari edo jantzitegiari eskainia eta finantziatzeko museoaren zati hori eta jarraitzeko erakusketak egiten, diseinatzaileei duintasunez ordaintzen, artxiboko piezak berreskuratzen, historialariek kontratatzen, horrelako gauzetarako dirua behar dute, eta orduan gaur egiten dute, diru bilketa erraldoi bat da, afari bada, baina berez diru bilketa da, eta gaur izango da hori, jende asko joaten da, jende ospetsu asko joaten da, eta gai bat izaten du urtero gala honek. Gaiak zerikusia du erakusketarekin, izan ere gaurko afariak hasiera ematen dio erakusketari. Hau da, bihartik aurrera ikusgai egongo da New Yorkeko Metropolitan Museoan aurtengo erakusketa. Aurtengo erakusketak izena du Sleeping Beauties. Eta antza denez, eskaini nahi izan diote erakusketa, aspalditik gordeta dauden pieza auskor horiei, ez? Agian eginda daudelako lore txiki ugarirekin eginda eta orduan gorde behar da ez dakitze temperatura zehatzetara eta, horrelako pieza oso auskorrak direnak eta urte luzez izkutuan edo gordeta edo artxibo batean egon direnei eskainiko zaie aurten erakusketa hau eta beraz, gaur, berez, festa honetara joan behar dutenek, omenaldia egin behar diote gai horri. Batzuk ez dute inoiz egiten, hau ere komentatu izan dugu, gure kolaboratzaien Maria Romero Laspiorekin, baina, askok bai, eta orduan interesgarria izaten da ikustea, nola gaia hartu eta interpretatzen duen diseinatzaile bakoitzak. Eta zergatik ari nahi zen guztia kontatzen, gaur izango delako Met Gala, eta Met Gala zer den eta atzetik dagoen ulertzeko oso interesgarria delako The First Monday in May dokumentala. Dokumental honetako protagonista da Andrew Bolton, dala Metropolitan Museoko arte kuratzailea, eta berak kontatzen du nola urtebeteko lana daukan erakusketa bakoitzak. Eta orduan urtebeteko lan hori grabatu zuen Andrew Rossi zuzendariak, hainbat emisari ditu Andrew Rossik, Andrew Rossik egin zuen grabatu Andrew Boltonen lana urte guzti horretan zehar eta amaitzen da Met Galarekin zehazki China Through the Looking Glass gaiarekin izan zela 2015ko edizioa. Orduan beraz ikusten dugu dena nola erabakitzen den erakusketaren gaia, nola antolatzen duten erakusketa, nola ekartzen dituzten piezak erakusketarako, ze honetan 150 pieza zeuden, 40 diseinatzailerenak, mundu guztitik ekarrita, gehienak Txinatik ekarrita, asko, esan bezala auskorrak, baita ere, aurten bezala, beraz hori garraiatzea ez da errexea izaten. Eta, bada dokumental bat oso interesgarria, ulertzeko gaurko hau zer den eta atzetik zer daukan, baina baita ere hausnarketa baterako ez, eta Anna Wintour Vogueko zuzendariak egiten du galdera bat dokumentalan, eta da, ea moda artea den. Ze batzuentzat bai, beste batzuentzat ez, eta pixka bat horren inguran ere hausnartzen dute dokumentalean, agertzen dira esan bezala Andrew Bolton museoko zuzendarietako bat, Anna Wintour Vogueko zuzendaria, baina baita diseinatzaile asko. John Galliano, Jean Paul Gaultier, Karl Lagerfeld, horrelakoak, eta oso interesgarria, eta hori ere proposamena, naiz eta ez den berria dokumentala, puri-purian dagoelako, gaur ospatuko dutelako Met Gala, eta bihar inauguratuko delako erakusketa. I know, but then he decided he wanted to come. Okay, can you not be on his cell phone the entire time then? Loud and clear. There's a lot of political hurdles. Some of the topics that the exhibition is addressing could be interpreted as being... Maria Romero Laspirri asko gustatu litzaioke dokumentalau. Ziur ikusita duela. Bai, galdetuko diogu. Ziur ikusita duela, bai. Oso interesgarria ikusten da nola montatzen duten dena, nola ekitaldi baten ekoizpena nolakoa den, horrelako mailako ekitaldi baten ekoizpena nolakoa den. Ze gaur milioiak eta milioiak lortuko dituzte afari horretan. TikTok da, aurten babesle ofiziala, hori gauzak asko aldatu dira. Agian lehenago bazuen kutsu elitistagoa, eta orain, ez TikTokek jarri dituztak izan bat milioi afari hau babesteko, eta pentsatzen dut orduan jende gazte gehiago joango dela. Oso interesgarria.
Ados, hortxe proposamena, eta hau bai Prime Videon eta baita YouTubeen ere ikus daiteke, Goiuri? Bueno, baino, legalki egin nahi balin baduzu Prime Video. Prime Video ikusi. Ada, YouTubeen dago, Osea, hori kontatu egin dizuegu, baino ilegalki. Norbaitek igo du dokumentala YouTubera ez dena egilea edo ekoiztetxea edo distribuidora edo dena dalakoa. Norbaitek egin du trampa. Bueno, orduan baina ikus gai dago. Prime Videon ikusi edo nahi duzena egin guk ez dugu kontrakorik izan. Hori da. Nire proposamena gaur aipatzen aritu gara munduko hainbat unibertsitateetan eta baita Euskal Herriko Unibertsitateko kampusetan Palestinaren aldeko eta sionismoaren genozidioaren aurkako kanpaldiak antolatzen ari direla. Kanpaldi horien aurkako kontra-kanpaldi eta kontra-manifestazioak, kanpaldiak baino kontra-manifestazioak antolatu dituztela, poliziaren jarrera basatia, atxiloketak, ondoren gertatzen diren kantzelazio eta horrelako erabaki instituzionala eta politikoak, ezin klaseak eman, zure lanetik bota, eta bestelakoak, eta giro horretan historiarei begirare jarri gara. Etorri zaigu, Parisko maiatza, 78ko maiatza hori, baina dokumental honek, no intenso agora honek bestelako hainbat jarrira iraultzaile eta momentu iraultzaile kultural ere hartzen ditu aintzat, eta lan ikaragarri poetikoa egiten du, poetiko eta motela leuna, no intenso agora ez da nekatuta eta edonola ikusteko dokumental bat, benetan interes cinematografikotik eta interes iraultzaile poetikotik ikusi beharreko lana da. Olako saiakera esplorazio bat da, oso zine saiakera eta oso estilo pertsonalekoa esango nuke filminen aspaldi ikusgai dagoena eta gaur ona ekarri nahi nukeen hau. Não estamos de acordo com a ocupação de nosso país. Protestamos. 78an Pragako udaberriare gertatzen ari zen, baina zinemagilea lan hau egitera abiarazi zuena berriz Txinako hainbat sekuentzi izan ziren. 76an Txinan filmatutako metraje amateur batek bultza zuen nolabait, eta nolabait iraultza kulturalen lehen fase erradikal horrietan, no intensoa gorak, intentsitate handiko une hoien izakera ieskorra kontatzen du nolabait, ez? Badago alako harreman oso poetiko bat iraultzaren etxipenarekin, eta oso lan ederra da. Frantzia 78an, Txekoslovakia, Brasil, oso lan interesgarria, eta hemen, pixkate egiten dolako osnarketa baina distantziatik, akaso etxipen hortatik ere, galdetuz ez, zer esan daiteken Paris, Praga, Rio de Janeiro edo Beijingi buruz, garai hartako irudioiek aurrean eukitzean edo horri begiratzean, ez? Zergatik sortu zuten hiri horietako bakoitzak dokumentu mota jakin bat zergatik estetika zinematografiko horretan, oso ensaistikoa den horretan, zergatik estilo ezberdinak ere ikusten diren, super zortzi zinta horietan. Benetan, diodan bezala, hau kafezaleentzako kafea da, baina oso lan interesgarria da, ikaragarri lasaitzailea, narratibaren tonoa ere, ofa hotsaren erabilera horiek, batzutan hipnotikoak ere gerta daitezkelako, lan luzea da, 2 ordutik gora doan lana, baina benetan, nolabait, 78 edo 70ko azken urte haietako iraultza kultura lauetan erabat murgiltzen zaituena. Ficou tocada com o que viu. Tinha ido ver uma coisa e acabou por ver outra. Não o passado, mas a história em ação. 78ko maiatzako nolabait izar edo pertsonaia historiko bihurtu zen Daniel Cohn-Bendit agertzen da noski dokumentalean, baina zuzendaritza Joao Moreira saiesena da, eta hemen gertatzen dira frantziar, brasildar, naziotasun horren nahasketan zuzendariaren familiaren eragina eta beste hainbat zinta eta grabazioetan murgiltzeko aukera. Rekurso dokumentalista
oso interesgarriak daude, askotan oso soiak, irudi beltza eta testu txiki bat, ofa hotxa eta irudi geldi bat, askotan dokumentalgintzan hori guztia saieste izaten da helburu, baina batzuetan geldotasun hori estetika narratibo horretan oso txertatuta dagoenean eta autu badenean, olako lan poetiko bat agertzen da eta benetan oso gomendagarria. No intensoa gora, filminen duzue ikusgai, ikusten baduzue kontatuko didazue, baina benetan gomendio sendo, Bai, eta ofa 8, aunque ez ulertu eta gitarra horrekin fondon da, ja bastante politia ikusten da. Ez zara ulertzen ari, baina gera zaitezke horren zuten. Eta hizkuntza ezberdinak nazten dira, baina batez ere bera portugesera zari da, eta hortxe gauza batzuk uler ditzakezu portugesetik azuzenean, baina azpitituloekin normalean konsumitu beharko luke portugalera hitz egiten ez duenek. Goizeko 11:19 minutu Imanol González Gurrutxaga agurtu egingo zaitugu, eta uste dut hemen beste Imanol González Gurrutxagaren lagun bat ere badatorrela gurera. Beraz, eserlekua goxo utziko diozu. Bai, beti bezala. Segitu ondator Luis Michelena gurera, beraz aurrera egingo dugu hemen bigarren kafean, berandu baino lehen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goizeko 11:20 minutu eta esan da bezala, aurkeztu behar dizuegu gaurko gure hurrengo protagonista, hain zuzen ere aipatu dugun Luis Michelena bera, eta horretarako kantu honekin egingo dugu horrela. Gure bizitzak harremanez osatuta daudela esan ohi da. Aurra garela sortzen direnak, pixkanaka gaztaroan ezagutzen dugun jendearekin sortzen direnak, edo eta unibertsitate garaian elkartu, eta aurrerantzean ia beti elkarrekin egoteko sortzen diren harreman berezi horiek. Azken hori bezalako harremana izan daiteke Luis Michelena eta Ana Artz Puertasen artekoa. Arnatz eta Luis dantzartin topatu zirenetik elkarrekin lanean aritu dira. Komedia gestualaren bidez historia kontatzeko grina partekatzen dute, eta beraz beste pausu bat eman dute bideo horretan. Ixo Teatro konpainia sortu dute. Hitzik gabe harremantze horretan giza jokabideen oinarria islatu nahi dutela azaldu dute haiek, eta honen inguruan hobeto hitz egiteko norrobe sortzaileetako bat baino. Beraz, egun honetan ongetorri gurera, Luis Michelena. Egun hon, Cesarrera politak egin txuztun june esan berdut. Eskerrik asko. Ez dakit ondo azaldu dedanik, baina, lehenengo galdera hortik doa, Ixo Teatroa sortzeko asmoa nolatan izan zenuten? Gila da, dantzertin ja karrera bukatzen da eginela, Arnatz eta Bilek, eta, beti da nik oso ongi ulertu izan duga, bai pertsonalki eta bai profesionalki eta artistikoki. Eta orduan, udara aurretikan, Arnatzek esan zian, guztua sortuko zula, konpainia banekin, eta, ados ginen horretan, eta bestei gabe, lanzatu ginen zuzenean, konpainia bat sortza, eta pixka bat da gure antzerki esparruan, gure tokia egiten hasteko, pixka bat. Eta, nik behintzat ez daukat idearik ere, nola sortzen da konpainia bat, eta, eraginik du, zuek gazteak izateak, agian zailtasunen bat edo egotea tartean. Azteko mundu burokratikoa ez, nahiko zaila da kudeatzea, ekonomikoki konpainia bat ez. Bino, egia da zortia da gatela, nire atia aholkularia izan da, bide asko errastu dizkit alde hortatikan. Konpainia bat sortzea berez errisa da, elkartzea besteik ez da ber, antolatzeko gogoa eukitzea eta listo. Bino, egia da gaztia izan da orokorrian zaila dela antzokitako bateak jotzea, oendikan inorketzatu ezagutzen profesionalki asko, ordu noi da zailena esango dugu. Eta, konpainia pixkanaka edo sortu zenuten, urrengo pausua zein izan zen, antzerki
batekin martxan jartzea, ez da? Bai, jaia eskutik helduta etorri zen bi prozesuak, Ja, konpainia sortu genunean, Arnatzek ja ideia bat oso argizekan, zertaz hitz egin naizun, maskaren antzazlan bat ja proiektatzen zuen hasieratik, eta alaxe egin genuen, hasi ginen atope ideia garatzen, batez ere Arnatzek garatu zuen ideia, hoxen udaran, Oiartzungo, Arbelaitz etxean, eta hortxe garatu genuen ideia bai. Ideia horrek ekarri du Eros izena duen antzerkia, maitasunaren jainkoak paper garrantzitsua dauka antzerki honetan, ez? Hala da, Eros, gaur egun Kupido bestela gehiago ezagutzen da, Erromako mitologian ezagunago delako. Eros zen Greziako mitologiako maitasunan jainkua. Eta hain zuzen ere, antzezlaneko protagonista da, bi pertsonaia protagonistak maite mintzen ditulako. Eta bai, azkenian ikusten dugu, Erosek beak ere ze evoluzio dakan maitasunarekiko. Ze beti askotan bikotez hitz egiten dugu, Kupidok nola bikoteak elkartzen ditun, minon Kupidori ere Erosi ze gertatzen zaio ez, maitasuna dagokionez. Eta, maitasunak, harremanak, aipatu ditugu pixkanaka joan gara hortez hitz egiten, baina irakurri dudanaren arabera, maskaren inguruan edo harreman horiek dituzten maskaren inguruan hitz egitea da asmoa, ez? Halaxe da, maitasuna gogorra da, June, tamalez. Eta batzutan ez da inerrexa. Eta orduan bai, Arnatzek horren inguruan hitz egin ezun batez ere ez, askotan bikote harreman batean sortzen dien oztopuen inguruan, insegurtasunak, ziurtasun falta horiek, eta orduan esan genuen, guk ere nola askotan antzerki gestuala oso gustuko dugunez, oso ongi adierazten ganez antzerki fisikotik, esan genuen hitz egiten badugu maskara horien inguruan maskaren bitartez, eta hortxetikan sortu zen maskaren poetika honen erekuntza edo esango dugu. Maitasuna gogorra da, baina are gogorragoa indiokarrek egiten dituen txistea. Esan du. Konpainia sortzeko, zegiltasunetaz ari zinetela, konpainia sortzea burokratikoki bai, baina bestela norbaitekin elkartu eta aurrera. Esan du Luisek eta indiokarrek esan du, logikoa, konpainia sortzeko beste batekin elkartu behar da. Uau, ikaragarria. Gero esan du, bai oso txarra da. Onartu du behintzat. Ez da oso txarra. Bai, batu dugu ez, maskarak izango dituzuela oholtza gainean zuekin batera, beraz, noren maskarak edo izan dira, esan maskara horiek nonbaitetik sortu dira. Zileran saiatu ginen Arnatz eta Bilek gu gehorrek maskarak iten, baina esan genuen, abortamos misión, patu inberda. Eta orduan, dirua inbertitu berri izan du genuen, Javier Tirado maskaragilea eskatu genion, maskarakiteko, gaina bere egila prezioa jetxiz zigula, eta asko eskertzen diogula alde hortatik ze, klaro, hasiera batian diru gabe ez daia aurrera emate hau. Bino isen, Javier Tirado izan du da maskaragilea, eta oso pozik gaude emaitzakin. Dia 5 maskara erdi, eta 2 maskara oso. Beraz, pixkanaka bagoaz taldea ezagutzen, maskara horiek jantziko dituztenak, zu izango zara oholtza gainean, zen gehiago izango dituzu zurekin. Hala da, bai, 5 aktorega guztira, Arnatz zuzendaria da, eta aktoriak dira Nagore Zenizu Arroyo, Leire Ormazabal, Itxaso Gil eta Aitor Etxarte. Nita zain hoxe. Zer moduz darabiltzue azken egunetako entxaileguak, ze gerorago esango dugu, baina estrenaldia gertu dago. Bai, abi aste, gezurra dirudi, atzo hasi ginen ideia garatzen eta ja estrenatzea goaz. Eta egia da, azkenian urtarriletik gabiltzara ensaiatzen, astean 3 egunetan bildu gehala, eta baina baitzen da ja tentsio pixka bat, ja urduritasuna, hoxen, gero gainara bete gertatzen da, inoiz ez zaudela gusto, emaitzak inez, beti alda gehiago politu, beti posibilea urrutirago jun, ja jakin berde jaten, honekin ja, badago. Eta hoxe gabiltza, baina zeneko ukituak ematen, eta hortxe. Zuek taulan gustora egoteko ordea, atzean ere lankide ezberdin asko dituzu ez da, taldetxo magoa sortu duzu. Jo bai, eta berriro ere, enaz nazkatuko eskerrak ematiaz, deneiz, gilasan hasierako lehenbiziko produkzioa izan eta diru falta nabarmena da, eta bai favore asko aizkigula iten jendia orokorrian. Eta talde artistikoan, espero dut inorez aztia, estenografian dakagu Leire Mendizabal, gero Joana Mendizabal behai laguntzen, gero baitare dakagu Adrián García de los Ojos soinu espazioan, Beritxe Saitua jantzitegia iten,
Aitor Gartzia argiztapen diseinua aiten, kartela Erik Bengoetxeak intzegun, diseinu grafikoa Dosierra eta Barnere Arreba, Elurtza Mitxelenak ere eskua duta digu hortan, Izar Pizarro, zuzendari laguntzaile gisa, eta ez dakit baten bat uzten duten. Hemen behintzat nik irakurtzen ditudan guztiak aipatu dituzu beraz, martxa honean. Bai. Bukatze aldera denbora nahiko justuarekin gabiltza eta estreinaldia aipatu dugu gertu dugula, maiatzaren 18an pabillon 6en izango zarete lehenengo aldiz, nola doaz prestaketak? Esan duzu urduri zaudetela. Bai, egia esan, 18, 19, 23, 24, 25, 26, egunetan dakagu eskainiko dugu gure ikuskizuna. Eta bai egia da, nino zela gogopila batekin. Lehenbiziko aldiz pixkat iruditzen hau seme bat jaioko dela, realki ez. Zer askotan, dugu sentxazioi, estreinu batekin ez. Kasu honetan hain nere sentitzen dut, gure, gogo asko dakatela ja publikoan feedbacka jakiteko ez, berregitan antzatzelan funtzionatuko duen, urduritasun horiek. Ni oso pozik nago, sortzen nahi geanakin, eta hoxe, binona, publikoak ere ez feedback dakan. Maiatzaren 18an izango duzue lehenengo hau, badituzue data gehiago aurrera begira, non ikusteko aukera izango da? Momentuz ez dakagu data gehiagorik, bai egia da oain programatzaile asko gombidatu ditugula, pabellon 6a. Bertan... Deialdi bat hau, Hau deialdi bat da. Deialdi bat, eta programatzaileak mesedez, etorri. Gonbidatu zaituztegu, baina etortzeko, ez gonbidapen hori errefusatzeko. Hori da, etorri mesedez. Eta hoixen, printzipioz, bai bolon bat ia, aurre ikusi ditzakegula, auki ditzakegula, baina badazpara hobetu ez esatia, gero igual, tokamos madera, esaten da ez, Así que hoixen, hobetu ez esatia, eta hoixen, jungo dia sortzen, bai soretan dena informatuko dugula argi, así que hoixen, begirada bat eman, Ixo Teatroa, Instagramen. Promoción. Promoción, bai. Esan duzu urduritasunak, zailtasunak izan dituzuela, inguruaren gandik zer jaso dezu? Bai, familia, lagun arteak, zer dio pauso honen inguruan? Bira, egia esan, uste dutela ilusio gehienan nabaritu duten antzezlana kanpoko begirada hortatik. Batzutan, zalantza dakaztu ez, egia izango da, azkenean, klaro, batzutan konpromestu hori existitzen da, nahi gabe, denak normala demeztela. Minon, konparazioz, beste antzezela bat estrenatzeakin alderatuta, bai egia da, sentitu dutela ilusio asko, eta jendeak gogo asko gala ikusteko, eta interesgarria dela, bentsat ikusitakoa argazkiak eta jendeak bai feedbacka oso ona eman dit, oain arte. Ez barkatu niri zalantza sortu zaitu orain konturatu naiz, hasieratik ez dudala galdetu, Ixo Teatroaren izena nondik datorren. Bitu, Arnatzek egun batean esan zean, Luis, argi dakat izenak Ixa bat eduki berdula, beste gabe. Eta botaztian, eta bai egia da askotan igual Ixo erabiltzen dugula bosa, Ixo, mion tontake bada, gure arteko gozea bada ez, lagun arteko kodigua marroan don zerbait, hortik kanpo inork ez du lertuko. Eta hortik sortu zen, nik bai hasi eran nahiko, ez da esaten nion Arnatze, Ixo Teatroa oso raro egentzean, Ixo maten du ezagit, zein txuratzaile batzu gala, o Ixo Teatroa ez, zertara heldu honea. Mion hori azkenean kariño hartu jogu eta ez daka dalako subtextua edo, ez, beste gabe, gure arteko hitz klabe bat zen, eta hoxe jarri jogu konpainiai. Ez da zentsuratzaia izan daiteke eskatzen diozula publikoari mesez obrak irauten duen bitartean isilik egon, eta ja badakizu. Eta mugigorrak itzali mesez. Hori da. Ixo Teatroari hemendik espero dugu bide luzea geratzea, orain hasi eta aurrera begira ondo doakizuela, eta estreinaldia eta gero tartetxo bat hitz egiten dugun, eta ondo joaten dena. Hoxen, eskerrik asko. Eskerrik asko, goizeko 11:22 minutu, goaz aurrera. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratiak aurkezten du kultura eta natura elkarrizketa saioa.
pertsonen arteko gurutzaketa. Nafarroako ekosistema desberdinei begirada. Artea eta ekologiaren arteko besarkada. Zuekin guztiekin, simbiosia. Simbiosia. Asteleenetan, arratsaldeko 7:00 eta ondoren, podcasta plataformetan. Keep calm and bigarren kafea. Bagoa segitu, Mexiko aldera, orain bai. Tira, ez dago azaldu beharrik, saio honetan oso Mexiko zaleak garela, Mexikoren hainbat kontu aipatu ditugu askotan, bidaietako anekdotak, pasarteak, angolagunak, eta tira, duela aste batzuk ere gurean izan zen Inigo Bilbao Sagastiberri, eta gaur ere gurera ekarri dugu aitzaki batekin, hilabete falta da, hilabete ia zehatz, Mexikoko hauteskondeak izateko, eta tira, hango giro politikoa pilpilean dabil, Instagramen mexikar lagun desente dauzkagunok ikusten ditugu, debateak, bata besteari leporatzen dizkiotenak, eta tira, nabari da dagoeneko, asko dagoela jokoan, ez direlako edonolako hauteskondeak gainera. Inigo Bilbao, egunon, eta ongi etorri bigarren kafera berriro. Egunon, eskerrik asko gonbidatu izanagatik. Aizu, esan dut ez direla edonolako hauteskondeak, izan ere hauteskonde, ez dakit, XXL edo estres handikoak dira. Bai, estres handikoak dira, batetik leian daudelako proiektu bi erabat kontrajarriak direnak eta tupust egiten dutenak, bai ekonomian da bai hainbat arlotan, eta gero inoizko hauteskunderik handienak dira. Inoiz ez dira horren besteko hautetsi aurkeztu hauteskunde batzutara, eta batetik bai, ezagunena da presidentzia, Errepublikako presidentea aukeratuko behar izango dugu, baina horrekin batera parlamentu osoa aldatuko da, senatuan 128 senatari aukeratu beharko dira, eta horretaz gainera, udal hauteskundeak eta eskualdeetako hauteskundeak dira, 8 eskualdeetan. Kontutan hartu, estado esaten diete gaztelaniaz, guk euskaraz eskualde erabiltzen dugu, baina kontutan hartu Mexiko estatu federala dela. Hau da, eskualdeek badituztela nahikotxo eskumen, eta hauteskundeetan horrek ere eraginan baduela, ez? Orduan 8 eskualdeetan izango dira, Chiapas, Mexiko hirian, Guanajuato, Jalisco, Morelos, Puebla, Tabasco, Veracruz eta Yucatan. Ezagunak egingo zaizkizue batzuk, oso turistikoak direlako, eta beste batzuk oso gatazkatsuak, ez? Hori da, bai. Eta gero, 19.000 kargu hautetsi aurkezten dira. Hautetsi ez, kargu hartzeko hainbat hautetsi aurkezten dira. Beraz, inoizkorik handienak. Indiakoak uste dut handiagoak direla, baina gero ondorengoak gureak. Aizu, gureak dio Inigo Bilbao, ze euskaldun mexikartua edo mexikar euskalduna, ez dakite nola defini dezakegun. Urte asko dira, Inigo, zu Bilbonez, Mexikon bizizarela, eta ez dakite hainbeste urtetan ikusi duzun orain biziden. Egoera xelebre xamarrau, ez? Nolabait entzuleak okatzeko, PRI eta PAN izan dira, ez? Ola, historikoki, Mexikoko bi alderdi nagusiak, bi partidismoak ere, izan du bere indarra eta bere asentamendua Mexikon, eta bapatean bi alderdi hauek, nolabait, koalizio moduko batean daude ezker berriago bat, edo AMLOren Morenaren ezker hori, nolabait boteretik kentzeko, edo ez dakit horrela azaldu daiteken, nahiko xelebrea da bintzat. Xelebrea da, baina mundu osoan gertatzen ari diren gauzak gertatzen ari dira hemen. Esan nahi dut, partidokrazia esaten zana, alderdien nagusitasuna edo nagusikeria gehienetan, bai Europan eta Latinoamerikan 20. mendeko eskemak erabat desagertuta daude. Ejemplu bat, Italian,
Nore akoratzen da alderdi komunistaz edo alderdi sozialistaz edo demokrazia kristauaz. Hoi denak desagertuta daude aspaldi. Nik uste dut, Europan, Estatu Espainola izan daitekela bakarra, eta bere prozesu alakoa izan zelako transizioarekin eta Franco Oregon izan zelako, baina Frantzin ere alderdiak desagertuta daude, eta Latinoamerikan berdintxu, ez? Venezuela, beti aipatzen da Venezuela, nun daude garai bateko alderdi koloreak ziren, ez naiz orain akordatzen, baina garai bateko alderdi tradizional desagertuta daude. Mexikon, akordatu, 70 urtez PRI izan zela alderdi estatu, esaten dana, partido estado, eta horrela funtzionatzen zuen, eta etzan alderdi bat. Osea, hemen Mexikon, hori da nire iritzi personala, alderdi politikoak baino enpresak dira, osea, negozioak dira. Osea, hemen ideologia benetan, esan duzu, Morena ezkerrekoa, ezkerreko jendea Morenan badago, Morena ezkerrekoa denik ere ni ez nitzatik ausartuko esatera. Baina ezkerrekoak hor daudela, bai, hori, osea, erakundeetan egon nahi duten ezkerreko jendea, hor dago, Morenan dago, baina Morenan zabor asko ere badago. Morenarekin oso kritikoa den ezkertiar ugari ere badago Mexikon inigo. Bai, baina antolatuta ez. Esan nahi dut, momentu honetan kritikoa zena Morenarekin, ezkerretik, zan Cuauhtémoc Cárdenas, bere garaian hautagai izan zena, ezkerreko hautagaia izan zena, laportu zizkioten 85ean hauteskundeak PRD-koa, berak sortu zuen PRD, gero López Obradorrek hartu zuena, eta gero utzi zuena, hain zuzen ere PRD-en sartu zelako tribuak deitzizieten, leinuak, baina leinuen artean zeuden tirabideak eta hostiak hainbestekoak ziren, azkenean hori alderdiak ere baliabide erabilgarria izatetik utxera pasatu zen, da orduan López Obradorrek egin zuena zen bere txiringitua montatu, eta bere txiringitua da Morena. Eta, horretaz hitz egin dezakegu desente, baina, hauteskundeetan, momentu honetan esan duzun bezala, arraroa da, baina horrela da. Batetik dago Morena eta bere aliatuak, eta bere aliatuak dira alderdi berdea. Claro, alderdi berdea entzun da guk Europako pentsamoldearekin pentsa dezakegu ekologistak direla. Ez da horrek eman ere, hoi dira eskuinekoak, horiek dira orain dela 10 urte eriotz zigorra eskatzen ari zirenak, eta munduko berden egituratik bota zituztenak, eriotza zigorraren alde ezin dutelako egon berdeek munduan, ez? Eta holakoak, dira, egia esan, dira niños de papá, jende etxe honeko, etxe aberatzeko umeak dira, politikara sartu direnak, diru behar zutelako ez, porque denak dira aberatsak, baina, bai, notoriadea edo, eskuratzearen, ez? Eta hori da, batetik, eta bestean, bai, dago PAN, PRI eta PRD, baina, klaro, kontutan hartu behar dugu, ideologia benetan. Mexikon, ideologia izan duen alderdi bakarra eskuina dela. Benetan ideologia, gero egon da ideologia zuten militanteak alderdi guztietan. Baina bloke bezala, alderdi bezala, benetan ideologikoa izan da PAN, baina batez ere izan da ultraeskuin guztia hor egon dalako. Nik uste dut, Estatu Espainolean desente entzun dela el Junque izeneko egitura paramilitar ultraeskuindarra, hori PAN barruan sartuta dago eta hortik sortua da. Eta beraz, horiek dira benetan mantendu izan dutenak zehatz-mehatz eskuinaren doktrinak, eta doktrinak ondo esan da gainera, hainbat hamarkadetan. PRI, bai, botere izan zuen, alderdia zen, teorian sozialdemokrata zen, baina paramilitarrak Chiapasen danak prikoak ziren, eta ia desagertuta dago. Egia esan, priko jende asko ere gaur egun Morenan dago. Hori ere ulertu behar da, munduan egontzala prozesu bat neoliberalismo deitzen duguna, eta neoliberalismoak ere eragina izan zuela hemengo politika egintzan eta alderdietan. Eta bi PRI bereizten dituzte, biak alabiak desastre bat. Baina bat azan neoliberalismoaren aurretikoa, nazionalista revoluzionario ditzen zutena, hau da, Mexikore ardatz hartuta boterea eta dirua eta militarrak beraien esku, baina Mexikarrak eta Mexiko, eta gainera zen petrolari esker, Mexiko benetan dirua zeukanean eta ondare bat zegoenean, eta ondo bizi zanean, eta gero neoliberalismo azten danean, batez ere 84an, zapatistak ez ziren kasualidadez 84an sortu, hor egiten da merkatu bateratua Kanada eta Estatu Batuekin, eta hor sartzen da benetan merkatua, eta hor sartzen dira enpresariak benetan agintzera, eta bere egiteak, bere kortijoa antolatzera, ez? Eta horrean, karo, priko jende asko, garai horretatik aurrekoak,
Osea, benetan nazionalista revoluzionario zirenak gaur egun morenan daude. Horrek ezkertiarrak egiten ditu? Ez, baina nor daude ez. Tira, ez da... Markatu, igual liatu dut pixka bat, baina eske oso korapilatxua da hemengo politika ulertzea, eta esatea zer dan ezkerra eta zer eskuina, nik uste mundu zabalean zaila dela, momentu enten oso zaila dela esatea ez nor dagoen ezkerretara eta nor dagoen eskuinera, baina Mexikon hori esan da, ez, batetik enpresak sartuta daude, osea, gaur autoan geundela, badago egin dute hauteskundeetarako irratiko iragarki berezi bat esaten duena. Utziko zenuke zure etxea lapur baten esku edo oiotokia azerien esku? Ez. Baina zergatik usten dituzu parlamentua eta senatua hiltzen gaituzten enpresen, osea Coca-Cola, Bimbo eta hauen esku, ez? Zergatik, enpresa horiek diputatuak dituztelako eta senatariak dituztelako, beraiek kanpaina ordaintzen diete, beraiek ordaintzen dute guztia, eta hor dauzkate gero parlamentuan da senatuan beraien aldeko legeak egiteko. Orain, bi legealdi, eskuma gobernuan zenean saiatu ziren komida txatarra, zabor janaria, eskoletatik ateratzen, eta ez zuten lortu. Eta hori eskuma saiatu zala, ezkerra ados zegoen, eskuma saiatu zen, eta ez zuten lortu. Eta ez zuten lortu hain zuzen ere, enpresa horiek jendea daukatelako parlamentuan eta senatuan hori beraien interesak defenditzeko. Eta, claro, hori narkoa ere hor dago. Eta narkoak igual egitura nazionaletan ez horren beste, baina eskualdeetan eta udalerrietan kriston botera daukate. Pixkat kokatu gara. Egia da, Mexikon politika kolore horiek ulertzea eta banatzea bereziki zaila dela, eta bereziki zaila da ere, akaso topatzea, hautagai bat inigo zeinarengatik ez duen kontrakoak esaten ikaragarrezko korrupzio sistema baten barruan dagoela. Ez uste dut azken aste hauetan Claudia Sheinbaumen inguruan ere atera direla, haren senide eta bestelakoen inguruan, baina hori da pixkat Mexikoko eguneroko politikoaren baina nik uste Trumpek irekizuela politikagintzarako prozedura bide bat oso arriskutsua dena, eta egun hauetan Estatu Espainolean ikusi zana, eta Euskal eta Autonomia Elkarteko hauteskundeetan ere ikusi zana, beste gai batzuekin, baina azkenean gai batzuk ateratzeak interesatzen danean, eta hori ere, hori politika egiteko jokuzikina da, ez? Eta hemen berdin, ateratzen dira gai batzuk esatzen duzula, batetik ez direnak egia, adibidez, presidentearen semeari leporatzen diote, aurretik, Peña Nieto presidente zela, enpresario batzuek oparitu zioten, ez dakitziman, $1.000.000 balio zuen etxe bat, etxe zuria, zana, eta hori atera zan, kriston eskandalo izan zan, etxea itzuli behar izan zuten, eta beste. Ez da, orain, hori hartuta, presidentearen seme bati leporatzen diote etxe grisa. Estatu batuetan bizi delako, etxe handi bat egia esan. 7 milioi peso izango dira 300.000 euro, osea, dirua da, baina ez da dirutza, Mexikon erabiltzen diren kopuruetarako ez da horren beste, baina gainera ez da berea, alokatuta da, osea, alokairuan bizi da. Eta horren da, beraien diskursua da, eske presidente honek pobreekin dagoela esan izan du, austeridadean jardun nahi duela esan izan du, eta bere semea bizi da en un palacete. Palacete baten, oso erlatiboa da, baina berdin da, horrekin dabiltza, ez? Edo urtarrilaren 31an aterazen albiste bat, kasualidadez aterazen Estatu Batuetako egunkari baten eta Mexikoko bitan, egun berean, esanez 2006ko hauteskundeetan narkoak López Obradoren kanpaina finantziatu zuela, deak ikerketa bat ireki zuela 2006an, ikertzeko ea narkoak López Obradoren kanpaina ordaindu zuen, finantziatu zuen. Handik 3-4 egunetara deak berak argitu zuen, baiet, ikerketa ireki zutela, eta ireki bezala itxi behar izan zutela, ez zutelako inongo aztarnarik, inongo zantzurik atzeman. Berdin da, geroztik, daramatzagu 2 hilabete, hashtag narkokandidato eta hashtag narkopresidente ikusten sareetan. Zergatik, politika egiteko modu bada gaur egun dagoena, da gezurraren inguruka. Eta gauzatuk egia izango dira. Hemen Mexikon ustelkeriarekin, Mexikon datleku guzti, eta baina Mexikon ustelkeria eguneroko egia da.
eta batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina danak daude sartuta, ez? Baina, bueno, hori baino, nik uste dut gobernuari badaude zer kritikatu eta zer ustelkeriak kasua, baino, seguramente egongo direnak, egiturazkoa delako ustelkeria, gainera nik uste dut bi ustelkeri mota daudela, han bezala, batetik da zure poltsikola sartzen dituzun ustelkeriak, eta gero badago ustelkeria bat egiturazkoa dena, soldatak ordaintzeko balia duela, esan nahi dut administrazioak obra atalak, hori nik personalki tokatu zait hori ikustea, kobratzen ditu zergak ez diren eskupeko batzuk, langilei soldatak ordaintzeko, ez daukat, delegazioek agintariek ez daukatelako dirurik soldatak ordaintzeko, eta orduan eskupekoak eskatzen dituzte, ala beharrez ordaindu behar direnak, horiek ordaintzeko. Osea, bi motatako ustelkeria dago. Baina, bueno, hori baino larriagoa dela, Morenak egiten duena da, laguntza sozialen bitartez, eta batzuk oso beharrezkoak dira, baina beste batzu da, jendea euki, pobreziatik atera, baina ez lanak, lanbideak sortuz, baiz eta jendeari dirua emanez, hilabete amaierara heldu dadin. Eta hori ez da modua da, jendea harrapatuta daukazu, zure alde egin dezan, ez dakizulako beti ere oposizioak hori mantenduko duen edo ez, eta hori da boto erosteko edo modu ustel bat bada, baina ez da oraingoa. Hori beti egon da Mexikon, hori orain dela 50 urte ere horrela zan, gertatzen zan, garaiaietan, Piriren garaietan, onartzen ziren 100 pesoetatik herritarren artean banatzeko, pobreziatik ateratzeko, edo jendeari laguntzeko, ailegatzen ziren 2 edo 3. Eta gainontzekoa beraien boltsikotan geratzen zen. Gaur egun ailegatzen da gehiena. Eta gehiena ailegatzen da hori ikusten delako. Osea, supermerkatura zoaz, eta ikuste dituzu adineko jendea jubilatuk, pentsio bat kobratzen dutenak, 150 euroko pentsio inguruko pentsioa kobratzen dute hilero, bakarrik adinekoak izateagatik, berdin beraien jatorri sozioekonomikoa kontutan hartu gabe, eta ikusten dituz supermerkatuan txartel horrekin ordaintzen, ez? Beraz, horrek esan nahi du ailegatzen dela jendearen gana diru horik lehen ailegatzen etzena. Ustelkeria da, bai eta ez. Inigo, hautagaien arteko azken debate eta aurrez aurrekoek ere ikusi ditugu, esango nuke azken sondeoek ematen dutela Claudia Sheinbaum oraindik ere garaie, eta azken debate horietan ere ikusten dela, ez? Nolabait, egoeraren kontrol gehiago edo behintzat iritzi globalena izan dela, Claudia Sheinbaum egon dela Xotil Galvezen gainetik. Ez dakit sentsazioa bere Mexikon elkar banatzen dan, behintzat ona hori ere iristen. Gertatzen da, medioen arabera, batzuk esan dute Sheinbaumek irabazi zuela, aldekoak esaten dute, berak irabazi duela, hain zuzen ere, etzalako besteare joko zikinan sartu, eta eutsi ziolako proiektuak eta bere egitasmoak aurkezteari, eta besteak esaten dute kristunak eta bost esanez, eta nena asko azpimarratzen duten narko kandidata deitu izana, esateko nola erasutu zion de besteak etzuela defentsarako liderik izan da, eta orduan berak irabazi zuela, ez? Nere iritzi personala da, irabazi zuela Sheinbaumek etzuelako galdu, hau da, berak inkestetan oso aurretik dijoa, eta aurretik dijoan ez bazuen atzera egin eztabaidan, ja irabazi duzu. Baina menetan irabazi zuen 3. hautagaiak, eta barkatuko idazue, badakit hautagaia dela presidentziarako, baina bere izena ez naiz akordatzen. Eta naiz akordatzen ez duelako ezartarako, da Movimiento Ciudadano mugimendukoa, hori bai dela enpresa bat, hori bai dela tipo baten txiringitoa, eta ez naiz akordatzen izena, baina hori da ongien egontzana, bere kontra inorketzuen ez egin, berak bere bien kontra egin zuen, da gaina bere hainbat proposamena botara zizkuen, eta ondo ez. Main ez da Inigo? Hori da, barkatu ez. Eta Sheinbaum 2 edo 3 bota zizkien besteari, baina denbora guztia begiratu ere etzion egiten, ze bere lana zan, egotea. Aurretik dijoa, gainera, inkestak, irabaziko duelarik uste dut, ez dagoela zalantzarik. Gaur ez, atzo, aterazan inkesta bat, lehenengoan non Xochilek irabazi dezake, baina da inkesta etxe ez ezagun batek egindakoa, eta gainerako inkesta guztiek ematen diote, edo botoen 153 izango duela, edo botoen 170. Aldea ere oso handia da, azken finean inkesta etxeak ere hauteskunde bitartekoak dira alderdienak giroa berotzeko eta giroa sortzeko eta gauzak aldatu arazteko, eta baina hor, hauteskunde hauetan benetan jokoan dagoena da Morena eta bere aliatuek lortuko ote duten senatuan eta parlamentuan aurkien 2 lortzea.
Zergatik, Peña Nieto presidente zela, batez ere energia alorrean hainbat aldaketa egin zitzaizkion konstituzioari botoak erosita. Hau da, Brasilgo petrolio enpresa etorri izan da dirua jarri zuen mai gainean, batez ere, Repsol, Iberdrola eta beste hauek, Mexikon sartu eta privatizatzeko, energia alorra privatizatzeko. Eta hori, diruarekin egin zuten, hori herri frogatuta dago, eta hori denok dakigu horrela izan zala, baina, karo, hauek aldatu nahi dute, saiatu dira legealdi honetan hori aldatzen, ez dute lortu bi eren behar direlako parlamentuan eta senatuan, eta orduan, presidenteak jendeari aurkeztu dion plan B izenekoa, el plan B, izan da, hori, lortzea, botoen bitartez, parlamentuan eta senatuan bi erenak eskuratzea. Eta orduan, horrekin ja, nahi beste aldaketa egin diezazkiote, konstituzioari beraien programaren arabera. Karo, hori da, konstituzioak, oposizioak, beldurrez ikusten duena. Hori lortuko balute, benetan botere osoa lukete Morenakoek, ez? Gertatzen da, eta nik hau bai aipatu nahi nuen, Morenan, Mexiko lehen aipatu dugun garai bateko alderdien panorama hartan, ezkerrak zaukan indarra, ezkerraren inguruko alderdia zaukaten indarra zentroan, hiriburuan eta hiriburuan inguruko eskualdeetan, hegoaldean, hau da, zonalderik pobreenetan, Chiapas eta gero Guerreron oso gatazkatsua da, baina Guerrero ere oso pobrea da, eta pobrezia, ezkerrak, zaukan, eta gerrilak eta garai bateko gerrazikina eta gerrilak, gerrerokoak izan ziren batez ere. Hor zaukan indarra, irabazteko, presidentzia lortzeko eta irabazteko behar duzu irabazi herrialde osoan. Eta iparraldea beti izan da oso eskumakoa. Beti izan da oso, ez? Orduan, López Obradorek egin izan ditu aliantzak batekin eta bateko eta besteko, boto horiek eskuratu, hau eman da edo bestea, ejemplu bat, aurreko hauteskundeetan, evangelistek hemen alderdi bat egin zuten, encuentro sozial izenekoa. Honek bere taldean sartu zituen, iparraldean evangelistek indar handia dutelako, hori Brasilen ere hori gertatu zen, aurreko presidentearekin, eta horri esker, hainbat eskualdeetan lortu zuten Morenakoek irabaztea eta boterea lortzea. Eta gainera, alderdi hori azkena xurgatu eta bere ganatu egin zuten, da desagertuta dago gaur egunez. Ze jende guztiak, botatzen dozunean presidenteagatik, botatzen dozu presidenteagatik, baina alderdi baten bidetik, esan nahi dut. Ni Morena bitartez, emango diot agian botoa, Xenboni, baina eman aldiot Partido del Trabajotik edo Partido Berdetik. Horra, alderdi horiek behar 103 eskuratu, alderdi bezala irauna aldizateko. Ez badute 103 lortzen, bai nazio mailan eta gero eskualdeetan, nazio mailan lortzen badute, ez badute lortzen, desagertzen dira nazio mailan alderdi bezala. Baina botu horiek doaz presidente. Gero danak batzen dira presidentean, baina alderdi bezala lortu behar ditu boto horiek. 103 lortu behar du, bestela desagertu egiten da. Litekena da, adibidez, hauteskunde hauetan PRD erabat desagertzea. Lortuko dituzte parlamentuan aurki batzuk eta badaudelako. Osea, hemen, boto bidez lortzen direlako aurki batzuk parlamentuan, baina gero daude kopuruagatik, boto kopuruengatik alderdi badaukate jendea sartzeko aurki batzuk parlamentuan. Eta hoien bitartez, seguramente PRD lortuko ditu diputazio batzuk, baina alderdi bezala litekena da desagertzea. Eta orduan, esaten ari zena, Morenak aliantzak egin ditu eskuin ezker eta alde guztietan benetan botereari eusteko. Eta eragina, herrialde osoan eragina eukia alizateko. Pasaden astean, bakizue presidenteak prentsaurreko ematen du egunero, las mañaneras esaten deitzen diotena, eta 3 orduz hitz egiten du untaz eta hartaz, eta guztiaz hitz egiten du. Aurreko astean kazetari bat, gainera bere inguruko kazetari batek, leporatu zion, berak bi eskualde, Puebla eta beste ez dakit zen bereziki, zehazki, leporatzen zion Morenak hondakinak, eta hondakin hitza berak erabili zuen, hondakinak bildu zituela PAN eta PRIkoak, hau da, PAN eta PRIn lortu betzutenak hautetxe izateko aukera, Morenak berezkuratu zituela eta horiek aurkeztu dituela. Bere jendea aurkeztu beharrean, PRI eta PANeko jendea aurkezten ari da, bere botoak bereak direlakoan eta eskuineko botoak lortu nahian. Ez da kazetariak hori esaten zion, hondakinez betetzen ari zarete alderdia,
hori eragina izateko, ez? Eta hori ez dakiz zilegia den edo ez, baina hori gertatzen ari da. Baina gertatzen da, Morenarekin eta gertatzen da berdin Prirekin eta Panekin, esan dizuetan bezala, hemen negozio bat delako alderdia. Osea, alderdiak negozio dira eta, bueno, Inigo Bilbao, agurtu egingo zaitugu eta jarraituko dugu aztertzen hauteskundeen giroan gertatzen jarraitzen duen guztia, baina gauza bat bai adierazi behar dugu, hauteskunde hauek historikoak izango dira, arrazoi askoren artean, bai ala bai emakume batek irabaziko duelako, Mexikoko presidentzia, ari gara Xotil Galvez eta ari gara Claudia Sheinbaumen inguruan, eta, bueno, bat edo beste izan emakume batek gobernatuko du Mexiko. Bai, teorian, bai. Bueno, hirugarrenak gizonezkoa da, baina bai, ez dauka inolako aukerarik, zerbait gertatu beharko litzateke oso larria aste hauetan, baina bai ez. Emakumezkoa izango da, eta ikusi beharko dana da hori, eta ze proiektu defenditzen dituen emakume horrek. Ondo da, Inigo, laizter hartuko dugu beste tartetxa zurekin aritzeko, ze Gorka Urbizu izan duzu, eta izaten ari zarete egun hauetan antxe Mexiko inguruan, aurrekoan afaldu zuen, Euskal Etxearen eraikin zoragarri horretan, kontzertua, hartuko dugu tartetxoa, pixkate kontadi ezaguzun, ikuspegia kulturalago eta euskaldunago batetik nolakoa izan denan Gorka Urbizuren harrera. Oso ondo. Eskerrik asko, Inigo, besarka handi bat. Besarka da zuoi. Eta eskuminak txakurri gure partez. Hemen daukat. Zaindu. Agur. Eta Mexikotik guzuek agurtzera, oraintxe eguerdiko amabiak informazioaren txanda hemen naiz irratien. Bagoaz, ondo izan aio! Keep calm and bigarren kafea.